Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Lekeition gara, Zaninazio egunez Euskadiko traineru txapelketa klasiko bat eta estropada handi bat. Gaur gainera Euskal Telebistaren uniformea alde batetara utzi, momentuz, sarrera honetarako bakarrik noski, eta bat egingo dugu, datorren urtean herri honek ospatuko duen ibilaldia. 40. edizioa izango du, maiatzaren 19an, aratago, hemen txegara gu ere, gure bultzadatxoa ematen, gure laguntza ematen Euskarari, eta Lekeitioko ikastolaren aldeko alegin berezi honi. Eta goi mailako estorpada bat ikusteko etorri gara, eta bagenuen gogoa, bagenuen gozea Euskolabel Ligan eta Euskotren Ligan estorpada handiak ikusten ari gara, emakume eta gizonezkoen lehia ederrak, eta gaur liga ez, gaur egun bakarreko lehia handia da, hemen zirt edo zart egin behar da, eta asmatu egin behar da, egun bakarreko estropada honetan, eta itxasoan estropada eremu hau berezia da, badakizue beti olatuak, eta hor izaten da, xarma berezia, eta gaur ere izango dugu, ia metroko olatua markatzen digu, orantxe bertan Anteia buiak, espreski horretarako dugun buiak, eta prebizioa dio oraindikan zerbait gehiago izango dugula, haizetxua ere oso handia ez, baina pitin bat bai, eta goi mailako estropada eder batzuen atarian gaudela uste dut. Ea zer duen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Bueno, ze kontatzen duzu? Euskadiko txapelketa atariko estropada ere hemendik egin genuen, aurten lehenengoa Lekeition, beti ikusgarri, gaurkoak ordea palmaretzerako balio handia du. Hori da, hau titulo bada, askok eta askok gorriz egutegian, treneru denboraldiko egutegian jarritako estropada, horixe entzun diegu aste honetan, Euskotren Ligako eta Euskolabel Ligako puntan dabiltzan trenerutako entrenatzaile guztiei, klasiko bat, Zainazio egunez, bihurtzen ari dena, egutegian ere bere eguna eta bere tartea egin duen eguna, eta zer esango nuke? Lekeition gaudela, eta estropada eremu hau oso teknikoa dela, urak hiltzen ari dira, baina oraindik korronte handiak dabiltza, eguna betan, igandean baina gutxiseago, ona iruditzen zait, marea punta, ordu batak eta 20 pasatxoan izango dela, eta hori gizonezkoen txandarako, orezko txandarako favore izango da, hala ere iruditzen zaitelako berdinduko dela. Haizea orain pixka bat zera dago, ipar-mendebaldeko ikutuarekin, iruditzen zait aldatuko dela, haizeak zer egiten duen, eta bukatzeko gizonezkoen kasuan begira Euskolabel Ligan ze estropada berdindu ikusten ari garen, alde horretatik nik bigarren txandan joango diren ontziek 25 jarriko nituzke, eta Euskotren Ligari dagokionez San Juanek ligako estropada denak irabazi ditu, eta logika hori jarraituta, San Juanek irabazi beharko luke, baina Orio horrari da, eta hor ere zer esan. Egun batzutan oso hurbil eta oso lehiako. Hori da, 4 segundora, 3 segundora, beraz, Euskotren Ligan ere, emakumezkoen txapelketan ere, San Juandarrek eginda eraman beharko dute bandera. Oso ondo, Sara Gandara lankidea agurtuko dugu orain, bera kai aldean izan da, herriko plazan, hor oso giro polita sortzen da hemen Lekeition, eta protagonistekin ere hitz egin du. Egunon, Sara, konta eguzu, nola aurkitu dituzu gaur arraunlariak? Egunon, Mikel, Ibon eta ikusentzule, nola aurkitu ditudan, egia esan, gaurko estropada handi honi ekiteko gogotsu izan ere, egun handia da, denek egutegian gorriz markatutako estropada horietako bat, eta denak etorri dira euren onena emateko eta aldela garaipena bandera eskuratzeko. Zer esan, arraunlari guztiak hortxe kontzentratuta egon direla, momentu honetan neskak uretan dira jada beroketa ariketak egiten, eta gogoratu behar dugu, mutiletan Urdaibai dela gaur egungo txapelduna, eta titula berresten saiatuko dela, eta nesketan iaz Ibaikak irabazi zuen, duela 2 urte lortu zuen San Juanek azken Euskadiko txapelketa irabaztea, eta gaur era horretan etorri dira gogotsu titulua irabazteko, baina beti ere Orio gertu dutela. Uraldiari dagokionez, zuk ondo aipatu bezala, gaur metrobete inguruko olatuak espero dira, temperatura 20 gradutik gorakoa bada, 23 graduraino ere iritsiko da, eta gaur, jaieguna izanik, egia esan momentu honetan jende askorik estabil, baina seguru asko gerturatuko dela estropada handi hau ikustera. Eta geroseago, protagonistekin hitz egingo dugu, beti bezala estropadan zehar, eta uretatik ere bai, Mikel? Baten batzu bildurtu ingo ziren, pronostikoetan euria egin behartzuela, hau adituen motxilara bota beharko dugu, bai, baina jendea nonbaiten izango da, hemen aparkatzeko, etzegon eta bater erraza. Nik uste dut asko behar badameiketako egiten egongo direla. Halaxe da, eguraldi, aparta, arraunerako oso ona. Eta guk estropada hemen
zuzenean jarraitu eta zuei eskaintzeko ere, aitzakiarik gabekoa. Begira, Izuntza Arraun Elkartearen egor goikaldean, hori baino tribuna hobeagorik ezin gaur. Nekez. Eta baten garraitzu artearen goikalde hortan ere ikusten dugu. Eta estropadari ekiteko prest emakumeak gogoratu, 7 izango ditugula gaur lehian, lehenengo txandan 3 eta ohorezko txandan 4. Begira nolako ikuspegi ederra, hauxe dugu lekeitio, paraje, zoragarria eta estropada eremu bikaina. Eta itsasoko lehiak maite ditugun ontzat Ibon, ona etortzea, 10 gutxienez 8 aldiz, ikuskizun handi bat ikusteko berme osoarekin egiten duten bidaia da. Hori da, hau privilegio bat izaten da, antolakuntza aldetik ere urtero, zeinen ondo, Izuntza Arraun Elkarteak antolatzen duen, eta ikusteko ere ona, baina atarikoan esan duguna, oso estropada eremu teknikoa da, eta alde horretatik entrenatzaileek eta patroiek batez ere oso ondo hitzegina ekartzen dute lehorretik gero uretan egin beharreko. Protagonistak ekarriko ditugu, gaur beste era batera aurkeztuko ditugu, 2 favorito nagusiak San Juan eta Orio ditugu, Bizkaiko ordezkaririk indartsuena Deustu, eta 3 klubetako patroien hitzak ekarriko ditugu, Sara Gandarak haiekin, emakumeekin grabatu dituelako lehen elkarrizketak. Eta hasteko Nerea Perez dugu, San Juango traineruko patroia gogoratu, gero Nadeta Agirre izango duzuela, eta baita ere Aiala Uribelarrea. Zuk esan dizuna ez, lengo urten nibekak irabazizun, da nik uste espinita hori hor dakagula, orduan gaur tope eta lortzen irabaztea. Nik uste gaina Orio gehozta beto aidala, goraka dijoala, eta gakoa ez dakit. Nik uste hemen kale diferentzia badaola pixkat, baina nahiz eta eozein kale tokatu, hona iten lortuko deu, eta Importantia da horreotia, zuk esan dezun bezala, eta gaur gogoakin etorri gea, azkenen txapelketa, Euskadiko txapelketa berezia da, eta hori gogoakin gaude, Gipuzkoan hor ikusi genuen segundu batea geditu ginala, eta ligan deba ikusia, beti bigarren gaudela, baina pixkat salto bat eman deula. Eta gaur. Nik uste ez daukagula inolako presiorik, ez? Euskotren ligan sartzeko estropada horietan ez genuen gure mailarik gorenena emon, eta hemen saiatuko gara alik eta hoberen egiten. Aurkezpenak egin, protagonistak ekarri, eta goazen orain lehen txandari begira, kale zozketak ekarri diguna zuei azaltzera. 3 arraun elkarte izango ditugu, azkenean ezinezkoa izan da, 8garrena ere osatzea, lan kontuak eta direla, kontuan izan gaur Bizkaia eta Gipuzkoan jaieguna dela, baina Euskal Herri osoan ez, Ipar Euskal Herrian adibidez, lareguna dute, Lapurtarrek ere izan zuten azkenean gonbitea, hemen kontua da, berez, Kaiku etorri behartzela, Bizkaiko txapeldun bezala, baina Kaikuk lehen urteko juvenil asko ditu, eta araudia zorrotz bete behar denez, horiek ezin parte hartu, eta horregaitik etorri da utxune hori, ez, Ibon? Hori da, Kaiku talde gaztea duelako, eta hemen hori da, emakumezkoen treneroetan gertatzen ari dena. Gizonezkoetan, baino, askoz ere batazbesteko adina, askoz ere gazteagoa da, Tolosaldeak, esate baterako, aurten irabazi du, Ete ligako lehenengo bandera, eta batazbestekoa, 18 urtera ere, etzen iristen. Alde horretatik, pena, hemen buia bat libre ikusten dugulako, baina Bizkaiko txapeldunaren buia. Bizkaiko txapeldunaren buia. Kaikuk Deusturi 19 segundu sartu zizkion, Talea Artibairi minutu bat eta 28 segundu. Baina araudia hor dago. Beti dioguna pixkanaka, zorionez, emakumeak bidea egiten ari dira, eta urren urterako edo araudi aldatu behar da, aukera hori ere hor dago, gogoan dut, duela 8 urte, Zierbenan jokatu zen Euskadiko txapelketan, orduan, emakumeak 4 luzetan, egin behar izan zuten arraun, hori ere aldatu zen. Gero, torri zen aldaketa. Nik uste dut Euskadiko federazioaren aldetik, badagoela borondatea gauzak hobetzeko, eta ikusteko, eta pixka bat, indartzeko. Badatoz, poliki, epaileen agindutara kokatzera. Epaileak prest, hor duzue Perez jauna, Iñaki, eta berak kokatuko ditu irtera honetan traineruak behar bezala. Lehen kaletik Tolosalde izango dugu, 2. kaletik Donostiarra, 3. kaletik Hondarribia.
Eta aipatu behar da, Gipuzkoako txapelketan, Bizkaiko datuak eman ditugu, San Juan izan zela garaile, 11, 10, 52, eta hori, segundu terdi pasatxo, 1 eta 60 zentesima atera zizkion, utxaren urrengoa, Donostiarra 53ra, Hondarribia 51era, eta Donostiarra lagunak deskalifikatua izan zen, eta gaur Donostiarra da, hemen Gipuzkoako hiriburuko ordezkaria, beti ere, Euskadiko txapelketara, Gipuzkoako txapelketako 4 onenak eta Bizkaiko 4 onenak datozenak. Eta erne, guztiei dute aukera, lehen txandatik eta bigarren txandatik ikurrina irabazteko. Hori hogar garrantzitsua da, kurlentzat. Bederatzigarren edizio dugu, eta palmarezean Getaria Tolosak ditu 3, Zumaiak eta San Juanek 2, Ibaikak 1, joan zen urtekoa, baina ziklo aldaketa baten eraginez, ez da honenen artean hori. Hasi da txapelketa. Ea ba. Haizea orain zuzen, zuzen sartzen zen. Hori zaindu beharko dugu, goizean zehar zer egiten duen haizeak. Ez dago arazo berezirik, dena modu honean hasi da, eta ikusi beharko da orain, nola moldatzen zaizkigun ontziak. Ea ba. Tolosaldea, Zarauztarra kutsitako treniruarekin, bata treniruarekin, izan da bezala. Duela 10 egun, pasaian, bere historiako, lehenengo bandera irabazina, treniruan. Bueno, sosketa erabatera eman digute, baina ikusten ari garena ez dator bat horrekin. Bigarren kalea libre da, 3. kaletik ditugu Donostiarrak eta Hondarribia 4. kaletik igon. Bai, bigarrena libre. Bigarrena libre kuriosoa da, gehienek hemen bigarren kalea maite dute, Euskadiko txapelketara etorri eta bigarrena libre. Bakarren batek aldatuko luke, guztiek aldatuko lukete. Donostiarrari ematen dio horrek, aukera polita. Hori da. Bueltako luzean. Hori da. Autopista bezala jarriko zaio. Erika Gonzalezek ideatutako taldeari. Hortxe ditugu Donostiarrak. Eta momentuz Hondarribiak aurretik sartu du branka, Donostiarra ere parean da, eta Tolosaldea lehen kaletik ontzi bateko atzerapenarekin dugu. Txamarreko askatu du. 34 pala da. Hemen Donostiarrak, burrukan Hondarribiarekin, oso test garrantzitsua Donostiarrentzat. Kontuan izan da, 3 ontzi hauetatik bakarra dugula Eusko Tren Ligan Hondarribia eta besteak ETE Liga. Hori da, eta hori, bueno, Tolosaldearentzat eta Donostiarrarentzat indarrak neurtzeko aukera paregabe izango da. Estibaliz Gezala, 6 segundoko errenta nahi duela. Lan erditan, kanpoko baliza horretan. Nik iruditzen zait, kanpoko baliza honek, baldintza hauetan, oraindik ura behera doa, orain korrontea, gehiago izango du, alde joateko. Etortzeko iruditzen zait bihurriagoa, batez ere kanpo alde horretan. Donostiarren ontzitik hartutako irudia. Iñaki Mendizabal, entrenatzari. Bai. Hore, bueno, San Juanen, eta Zarautzen ere ibilia, entrenatzale lanetan. Hirurak hortxe doaz ba, elkarren gainean ez, baina treneru terdiko aldea. Hondarribia ere, bai, behontzian. Bai jauna, Mendizabal. 2 segundo, tartea zabaltzea dela erronka, garbi esan du hau Gezalak, Hondarribiaren patroiak. Eta hemen goaz, Donostiarren ontzia. Ondoko itxasoa eta hor, treneruak askorik ez, baina zanbulu pixkat egiten du, Boston metro oraindik. Balizara iristeko, kanpoko balizak. Itxasarriaren parean.
Estibaliz gezala da hori. Bai, untzi bat, 6 eskatu ditu, 3 segundu lortu dituzte. Nik uste dut gero badak jakingo du, gero buelta emandakoan. Bueno, behar bador korrontek gehiago izango dela kontra. Buelta hartzerakoan, era bat, Donostiarrek izango dut, 31 eskutik. Elkarren nahiko gertu doaz, elkarren gandik. Eta Tolosaldea ere eusten ari da. Ez dagoela 9 segundu, ez dago hain urruti. Bueno, txandako lehendabiziko protagonistak harriko dizuet. Bera Aitor Oiarzabal da, Tolosaldea, egun hon. Egun hon. Bueno, Tolosaldea historia eginda, etorri da Euskadiko txapelketa honetara, ez da, bandera horrekin. Bai, dela bi aste, errenterin irabazi genuen. Ez genuen espero, baina, hortxe aigea, beti borrokan, eta lortu genuen azkenen, lehenengo estropada irabaztea. Eta ze asmorekin etorri zarete Euskadiko txapelketa honetara? Hona etortzeko nahiko lan izan dugu, traineru osatzeko jende gaztea daukagu, eta, justu etorri gara, amairokin eta patroiakin, eta, nun usten diguten. Sorterik onena, zeuentza. Bale, eskarrik asko. Araudia bete egin behar eta muga batzuk, ez? 4 segundu Hondarribik Donostiarrari, hor dago tartea. Segon kortu eginda, alde hori. Honek esan nahi du, beste, Hondarribia, Euskotren Ligan aritzea, ez dela kasualitatea. Hondarribia, bai esan migon, esan. Ez, Hondarribiak bai zabaldu egin beharko duela, ziaboga hartzeko. Hondarribiarentzat ere, hau esan nahi nuen test bat izan daitekela, oraindikan matematikoki ez, eta posibilitateak badituzte playoffaz gaiesteko, baina playoffeko tokian daude, laugarren. Donostia Arraun Lagunak Euskotren 17 punturekin 3garrena da, Hondarribia 13rekin da, oraindik saiatuko dira hori saiesten, baina gero playoffeko aurkariak non egun daitezken jakiteko ere ona. Test oso argigarria gainera. Ziaboga ona eman du Hondarribiak, Bost eta 58 haientzat denbora, Donostiarrak 5 segundu gehiago, eta ea orain. Poparian eta norabidekin eta... Kateatu egin da, estriborretik. Bai, Tolosaldeak estriborretik hartu ditzago. Zia bizko! Donostiarrentzat 6-0-3. Nahikoa azkar, egin dute maniobra. Eta patroia nahiko lanekin. Oraintxe. Bueno, 40 segunduko atzerapenarekin Tolosaldea. Askotan segundu bat irabazi nahi eta gero larrutik ordaintzen da. Bai, eta gero olatuaren norabideak ere, bai. Biziko kaletik 4garrena bezala sartzen zenan kanpoan, olatuak begira, Hemen dugu. Ez du sartu begira, Eusten, sartu gabe. Sartu gabe. Ezkeneko unean, Bai, pena bat. Bueno, 6 eta 38 epaimaian Tolosaldearentzat hartutako denbora. Eta orain, Hondarribik Donostiarrari, Ziabogan 5 eta bigarren luzean jadanik 7. Atereare ondo eginda Hondarribia, Ziabogatik. Estibaliz Gezalaren agindutara. Errenta badu. Eta hala ere, erabaki dute kaleari eustea, Ibon. Bai, momentuz, nik uste dut, 2.-laugarren kaletik dola. Ana Osteins, Donostiarra, egunon. Egunon. Zintzo pantaiari begira, gaur asko dago jokoan, ez da? Bai. Bueno, normalean eten ibiltzen gea, eta hor gau da aukera bada ikusteko Hondarribi non dagoen, gure txandan atera da, eta bueno, bai. Eta ete liga horretan ezin hobeto zabiltzate. Bai, oso gustora. Batzutan, bueno, gehienetan ez baino 3 bandera lortu ditugu eta oso motibatua da dineskak. Beste bat, baina bueno, orekatua badago ere bai, ez? Beste batzutan beste taldek ere lortu dute eta bueno, horrek ere lehiarako zen bate digu. Zein izango litzateke gaurko helburua hemen Euskadiko txapelketa honetan? Lehenik eta behin, ahalik eta hoberkien arrauna egitea, hombre, gure kasuan Hondarribiri irabazita oso nahi izango litzateke, baina gauza da ondo arrauna egitea. Sorterik onena? Mila esker. Testari begira gainera ondoko kaleti doaz. Bai. Eta, bueno, bada hori ere jakiteko bakoitzan non dagoen. Gero entrenatzailea jakingo du, ze kuadrilla, ze rotazio,
hori oso garrantzitsua da. Gero askotan entrenatzaileek beraiek ere ez dute jakiten, zer gertatzen den, esplikaziorik aurkitu ezen, estropadan gertatukoari, eta askoz ere fidagarria izaten da, noski, ondoko kalean doanarekin alderaketa egitea. Nik uste dut, orain pixka bat estrigorrera egin duela Hondarribiak. Orain arte, kaleari eutxiz, eta orain ari da pixka bat, barruko kaleen bila Estibaliz bezala. Nahi duen egin dezake, duen errentarekin, eta gainetik 3 arraun elkarte ditugu lanean. Bigarren kalea libre. Hauxe izaten da, ohiko maniobra hemen Lekeition. Baina ez da beti asmatzen, Askotan laugarren kaletik 3. gotik doanak bere kaleari eutxiz, eta 3. gotik edo 4. gotik sartuta, asmatu izan du. Beste segundo bat, da eskari da, 10 eta 11 nahi ditu, eta segi, gehiago. Eta Tolosaldea 47, bueno, Ziabogan galdutakoarekin 40 izan dira, Istriborretik ebana gero Ziaboga, eta hori norabidea berriro aldatu eta behar bezala bukatu maniobra, orain 47, gehiegi ere ez dute galdu. Ez, iruditzen zait. Bigarren luze honetan. Rankaz gehiago galdu dutela. Horan bai, Estriborrera. Donostiarrak 2 segundu jandizkio, ama Guadalupekoari, baina tartea hor dago, 9, 10, 11, 3 traineru. Katamaran erreferentziak garbi jokatzen dizkigu bi traineruen arteko metro. Eta ondoko itxasoa daukagu paga handia, daude, Garba da alturaz, bat metro terdi ingurukoak. 0,6koa da bataz bestekoa, tarteka bai etorriko da bat handia. 0 kalera, Bai. Gehiago markatzen du. Eta itxas beheran, are eta gehiago. Alegin bizia arraunlariak eta baita Estibaliz gezala patroia. Horentxe, sarri handia, 38 palan. Oso ondo Hondarribia. Estropada bikaina egin. Eta bai. 11 eta 28. Hondarribiaren denbora. Hemen Donostia. Bai Donostiarra. 11 segundu gehiago. Eta atzetik Tolosaldea. Donostiarraren denbora 11, 29 eta 73. Azkeneko txampan. Hemen dator Tolosaldea. 36 paladan, orantxo olatua. Irurak 0 kalera, Zeharo 0 kalera irurak. Eta zalen txalo artean, gora beratxo izan eta gero hementxe da, bai Tolosaldea, 51 segunduko atzerapena, eta 3. postua lehen txanda honetan. 12 minutu 19 segundo eta 78 eunen, hori diferentzia beraz. Aurrera zara. Frantziz González Etxabarri, egunon. Egunon. Beno, egin duzue, egin behartzena, ez da txanda irabaztea. Bai, ala zen ez, gaur helburu horrekin etorria txanda irabazteko, baina, bueno, batez ere gure helburu arten da talde hau sendotzea, esperientzia hartzea, eta emaitza bigarren plano batean gelditzen dira. Ez da txantxetarako moduko helburua, hori, azkenean taldea osatzea zaila izan behar du. Bai, nahiko saltasun izan ditugu, eta, bueno, horrekin taldea osatzearekin garaipen handia da, eta, bueno, bai, Euskotren Liga sartzea, eta gaur ere txanda hau irabaztea, bueno, garrantzitsua. Txanda irabaztea, eta lehen da biziko txandatik ikusi ditugu askotan, garaipen handiak. Bueno, gaur oso zaila da hori, beste txandan maila handiko taldea daude, eta ez bada egoera asko aldatzen ezinezkoa, baina gu pozik egindako lanarekin. Ba, gozatu, zorionak, eskerrik asko, Frantzi. Eskerrik asko. Frantziz González Etxabarri, Hondarribiak aspaldiko helburua izan du. Emakumeen lehia horretan ontzia berriro uretan jartzea eta lehiakor,
eta pausu hori eman dute, eta Cortez prestatzailearen eskutik, Iker Cortezen eskutik, aurten pausu ona, sendoa, bat baino gehiago. Eta handia, Bai. Beste bakarren batzuek, gehiago gustatzen zaie, pauso txikiak eginez urte, eta aurten Hondarribiak lortu du, batetik trainerua osatzea, eta lau honenen ligan sartzea. Eta gainera, astebukaero, konfirmatzen ari da, sailkapenak adierazten duen maila honori. Bueno, hemen, ekeition erreferentzia hor da, 11:28, Hondarribiaren denbora, 11 segundu gehiago behar izan ditut Donostiarrak, eta 51 gehiago Tolosaldeak. Hauxe lehen txandak ekarritakoa, eta berehala bigarren txandan izango ditugu, Bizkaiko txapelketan bigarren da hirugarren izandako Deustu eta Lea Artibai, Kaikuk, txapeldunak gazte asko, juvenilak, lehen urtekoak, eta araudia betetzeko modurik ez, gaurko eskifaia osatzerakoan, eta horregaitik ez dugu hemen. Eta beraz, Bizkaiko bigarren da hirugarren, Deustu eta Lea Artibairekin batera, Gipuzkoako txapelduna, San Juan, eta txapeldun ordea Orio izango ditugu orain ohorezko txandan. Eta epailen agindua jaso, eta badoaz poliki-poliki, balitzara, patroie gero estatxe hartu, talanari ekiteko. San Juango hankeko pare ikusi dugu, duri zeten txio, Orain paliza gartzerakoan eta, neortenak xili, epaileak zer esango zain. Aizia egonkor samar esango nukenik. Oraindik ipar mendebaldeko ikutuarekin. 8,2koa, bataz bestekoa, lehenengo txandan. Ize pixka bada, izetxo pixka bada. Bai. Norabidearekin orain, horixe zaindu behar dugu. Bueno, badatoz, lehen kaletik San Juan arituko da, Gipuzkoako txapelduna, bigarrenetik Deustu, hirugarrenetik Orio, eta laugarrenetik Lea Artibai, etxeko trainerua. Eta estropada honen kakoetako bat, nire ustez, noski, arraunen nola egiten duten, erakusten duten maila, baina bestetik Oriok ea gaitasunik baduen, lehenbiziko luzean, Deustu atzean utzi, eta ziabogo batik atera atzerako kalea irabazteko aukera. Bueno, epaileak jadanik gauzak aztertzen eta agindutxo batzuk ematen, ontziak behar bezala koka daitezen. Ez dute zailtasun berezirik. Eta pronto dira. Bandera txuria. Baleko, Aibon? Ona. Ai, bai. Bai? Eta Oriok irtera hona mundu, Horreneko lau bozpalak bizi-bizi eman dituzte. Eta iruditzen zait Deustu alderantziz motel xamar, eta parean jarrita, bigarren da hirugarren kaletik kontrastean, ontzi erdi bat hartu du. Bai. Hori jo aurretik da. Segundo bat San Juani, Lea Artibai, bi irura eta Deustu ere irura. Oraindik bizi-bizi horre ikusi dugu, bateleren treniruak emandako, hortxe saltoa. Eta hemen, gaur aldaketak. Eta gutxitan bezala, gaur Gereñok hankeko parea aldatu du. Sara Elizaso, horretik, Ane Pescador Estribortik, ohiko hankekoak edo estropadarik gehienak, denak izango nuke jokatzen ari direnak, gaur lehortean dira, eta horretik Ugarte sartu eta Estribortik goldarazena, lehen ere ikusi dugu, Pescadorren ordezko gainerakoan, ia beti-betiko trenirua. Gereño gainera bere helburuak izango ditu. Gaur esan behar da, lanean ditugun emakumen traineru guztietatik bakarrak ez diola uko egin Espainiako txapelketara joateko posibilitateari. Eta hori Pasai de Unibaneko arraun elkartea da. Beste guztiek erabaki dute ez joatea. Araudiak dio, 3 itsasminetako lana dela, partaidetzaren arabera egun bat edo bi, eta 7 ez baldin badira, inskripzioa egin da, eta inskripzio epea bihar eguerdian bukatzen da. Egun bakarrera. Orduan, egun bakarrera, eta larun batean izango litzateke
Espainiako txapelketa, Kantabrian, Castro, Galizian egin beharrekoa zena, azkenean Koruñako udalagintariekin adostasunik ez, eta hortik etorri zen Kantabriarako erabaki hori, Kantabriaren aldeko apustu hori. Baina, ez ziren ohartu, igande eguerdirako triatloi bat bazela, eta ezin izan dituzte baimenak eta lortu eta bi antolaketak seri bai, baina ezin moldatu dena proba bia batera egin ahal izateko, eta bigarren jardunaldi hori jokatuko balitz, hori bihar arte ez da jakingo, arratsaldeko 6-etan. Oztopo gehiagi ikusten ditut nik, gauza onerako. Itxurazko zerbait egiteko oztopo gehiagi. Eta urtean behin jokatzen den txapelketa bati begira, azken orduko erabaki gehiegi. Gehiegi gauza onerako. Urtea joan eta urtea torren. Esan da esan ari gara, azkeneko egunetan, baina alatxe da, eta nik uste dut, esan beharrekoa dela. Bai, eta esan behar diegu baita ere arrauntza eta gure ikusentzule lehialdiren guztiei, gu prest ginela, estropada hori igande eguerdian zuzenean emateko, bai emakumena eta baita gizonezkoena ere, baina ezinezkoa denez, zoritxarrez ezin izango dugu estropada zuzenean eman, arratsaldean jokatu behar da, larumatean klasika dugu, Donostiako klasikoa, txirrindularitzan Euskal Herrian, Euskal Herriko itzuliarekin batera, dugun probari garrantzitsuena, eta horren ostean, demoraldi aurrean, Euskal Herria txapelaren finala, Reala eta Atletik. 6 eta 4 estropadaren orduan, aldez aurretik hitzartutakoa, pentsatuz, estropada goizan jokatuko zela, beti izan den bezala, bigarren egunean Espainiako txapelketa. Eta horrela dira gauzak, bai larumatean eta baita igandean ere, igandean ETB kantxa klasikoa dugu, eta ez nolanahiko partidua, gainera Gasteizen, txapelduna, Gaztea, Altuna, Olaitzola, handiaren aurka buruz buru, Amazuriaren feriaren hasiera. Hala ere, gure albistegitan saiatuko gara informazio egokia ematen, nola ez, Espainiako txapelketari. San Juanen 4 segundu eder, hori. Mandio buelta irterari, San Juanen. Eta eta Lea Artibai urrutixeago, Bizkaitarrak. Xanti Zumaran, Lea Artibai, egunon. Egunon. Bueno, ikusten ari gara zeintzu dian biontzi indartsuenak hemen txanda honetan, ez da? Hor argi dago, zeintzut izen indartsunak argi dago. Eta, ze helburu daukazue Euskadiko txapelketa honetarako? Bueno, gure helburua da aurten eta igezbe bai, bada horre neskak arraunien ibiltzia, badakiu oso tristi dela, ero apurba gogorra dela, beti atzetik eta ibiltzia da horre gauzo, baina geru oto-beto daoiaz, jaitxiraz irubidarren atzetik besti hiru, eta ordu da, geldi, nik usten dut lana ondo etxen dago zela, eta segitzen badabe, hola, nik uste dut durren gurtian, beste 2-3 euro itxuko da zela atzia. Zer, ja, lehenko denporak minitxu bitza horrek ez dira ja minitu bat, eta, bueno, mejoraten goizela, nahi dut esan. Estropada ere hau ezagutuko duzu, ondo ezagutu ere, gaur zein da hemen gakoa? Bueno, nik uste dut hemen gaur ez dagoela problemarik, nahi batetik idaziko dago honenak, hori argita garbi. Gaur, beste egun batzutan behoten da, mendebala dago nian, batada hobiagoa eta hori, baina, bueno, guk aurroko lautik junginean eta kriston estropada gendu bat. Zer dago esan? Naturalezi dala, naturalezi eta gatsa ala jakitzen. Sorterik onena eta eskerrik asko, Santi. Segure, eskerrik asko. Santi Zumaranen azalpenak. Dakien guztia zango balu. Bai, berdin dagoela, nik uste estropa eren boak peini ez da duela berdin. Lekeitio, okerrago ikusten dugu askotan, beste baldintza batzutan esan duen bezala, mendebalako gorra azintzen duenean. Baitzak ere gaurko honetan. 5:43 San Juanentza. Estropada serioa ederra egiten ari dira. Gereño prestatutako emakumea. Orain, Oriok deustu libratu arte. Hor ari da. Lehiakor, gaur ere bai. 5:47. Eta hirugarren denbora 5:48 markatu du Hondarribiak eta begira kronoa nola doan 6:13 joango da. Oso zabaletik, Hor dira, deustuarrak Uribe Larrearen kuadrilak ziago. Eta 13 segunduko atzerapenarekin. Lehen txandako biontzi, Hondarribia eta Donostiarra aurretik. Beraz deustu 5. tokira, lan erditan, 6:16.
Bilbotarrentzat. Eta hemen dira, Lekeitio eta Ondarroako emakumeen artean osatutako traineruan Lea eta Artibai. Lea Artibai, Lea, berrogeita, ia 18 segundu. Denbora 6 eta 41. 6 eta 41. San Juan da Orioren artean, hortxe, Maniobran, lau segundu eta orain ere bai. Seira joan daune batean, orain laura ekarri. Poparian asmatu ezkeo izango luke hori jok aukera, San Juan estutzeko eta zergaitik ez garaipena lortzeko, demoraldi osoa daramate horrela. Baina San Juanek errenta handiagoarekin edo errenta txikiagoarekin jakin izan du orain artean lortzen duen diferentzia hori ondo kudeatzen. Hori da, eta hortxe osta aldatu direnean ere, branka aurretik. Oazen ba San Juan darrekin. Adelante, vamos campeona. Suaiga Biki. ¡Tami! ¡Boa! ¡Miramos a popa! 35 paladan. Hemendik aurrera iruditzen zait, olatuak eixiago markatuko diela. Ventaja da, eta ez da. Alaxe da. Ternieru terdi da. Baina horrendik desente falta da, eta olatuak bizitu egingo zai, Katosen txandako beste protagonista batekin, Félix Aguirre, Deustu, egunon. Egunon bai. Bueno, cuéntame qué objetivos o con qué intenciones veníais a este campeonato de Euskadi. Bueno, pues el conseguir el mejor resultado posible, ¿no? Estar cerca de las mejores y hacer nuestra regata. Con respecto a la Liga ET, lo cierto es que tenéis ahí una bonita pelea con Donostiarra por ese playoff, ¿no?, de ascenso que sería el máximo premio. Sí, está todo muy equilibrado, muy parejo. Estamos siendo muy regulares en la liga, pero esto es muy largo, quedan muchas regatas y bueno, hay que seguir luchando y intentaremos estar ahí. Mucha suerte para Deusto, gracias. Es que ricasco. Eta elkarrizketa garaian, Ibon eta Bio komentatzen, norabideekin, zer egin, San Juan hortxe bere kaletik, aukera ere batzuen pixka bat ababorraldera eta gero olatua markatzen duen norabidean etortzeko, baina hor ari da, esan dugu, 3 hurbildu da Orio, berriro 5 joan da diferentzia. Orain, lehenbiziko kale honek, orain du, nire ustez, duen abantaila orain izan dezake. Eta itxasberarekin gehiago, olatu gehiago altxatzen delako. Iñaki Arostegi, Orio, egunon. Bai, egunon. 4 segundu, 5, ematen du asko dela, baina ez da asko. Bai, 3 jarri geha, hor mantentzen gehan traineru batea, bukaerako metrotan uste pixak gurutzatzeko aukera eukiko deula, baina hortako gertu egun behar dugu, kanpoak nahi baino gehiago bat egue, baina, bueno, buelta oso nahi tenai geha. Eta egia esan, buelta oso nahiten nahi zarete, eta ligan ere oso ondo egiten nahi zarete dana, ze lastima, San Juani ezin aurre hartu. Bai, ustetia estropero gauza berdinak esaten nahi errepikatzen, baina, bueno, hortxe gaude, eta ez dugu etziko, da nik uste dut demoraldia bukatu nioen lortuko duela estropada maten aurre hartzia. Bai, aurrela den, sorterik onena, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Bi trainerukoa da tartea, ikusten dugu norabidea, Orio, bere 3. kaletik, nola etorri den poliki lehenengoaren bila. Orain ari da. Ere bat gurutzatuta orain adete bai. Baina, falta diren metroak ikusita, Ibon, 200 metro pasatxo, dentaja polita da. Hartu beharko lituzke 3 bat olatu. Bai. Eta San Juanenek bat bera ez harrapatzea. Ez dela bat ikaragarri. Bat ikaragarri ona. Orain San Juan olatu. San Juan ari da. Azkeneko 2 minutuan, nik uste dut, 0 kalean lehenengoak, gehiago markatzen du. Bi traineru, orain olatu da zartuko du gainera San Juanek. Diferentzia 7 da, 7 segundo, 2 ontzi, eta San Juan hemen dator. Euskadiko txapeldu. 9. edizio horretan, San Juan. Bai, San Juan! Zorionak, batelerei. 10:45 eta oraintxe Orio. 8 segundu azkenean. Poliki, 4 lehen luzean. Eta beste 4 orain 11:03:06. Oriotarren denbora. Eta San Juanek 2016an lortu zuen hemen marka 10:25-koarekin. Gaur 10:45. Minutu erdira. San Juanek jakin izan du, usten Orio bigarren luzean 3 segundora etorri zaionean.
jakin izan du uste. Eta hemen dator Deustu. Onparaketan, Hondarribi eta Donostiarraren atzetik, beraz, 5. posturako. Hemen datoz Bilbotarrak. Adek ere, 0 kalera. Deustu, azken olatua, bai! Minutu bat eta 4 segundoko atzerapenarekin. Bere txandan 3. Eta orain, estropaderen boa zeharkatuta, hemen da etxeko entrainerua, Lea Artibai. Gogoratu Lekeitio eta Ondarroko arraunlariak ditugula hemen, bi arraun elkarten elkarlanaren fruitua dela trainerua. Arraunlariak egiten zaitzen ikasten, baintxa arraunlari sentitzen. Ea zenbatera sartzen diren. 2 minutu azpitik. Gaia Boitiz, batroin lanetan, hemen da, bai, minutu bat eta 58 eta txalo sorta galanta nola ez, Lekeitio bildutako saleek haiei eskainitakoa. Garbia, gaur San Juandarren garaipena, 10 eta 55, 8 segundu hori, zilarra hori jotarrentzat, Brontzea Hondarribiak, gero 4. Donostiarra, 5. Deustu, 6. Tolosaldea, 7. Lea Artibai. Aitor Ugarte, San Juan, Batelerak, egunon eta soriona. Mi esker. Iasko arantzateratan? Ba, erabat. 3. duzu, Euskadiko txapelketa, ez dakit nola ospatzen den hau. Hombre, gaur gaina egun berezila ospatzeko, gaur San Juanen jaietako azken eguna da, Bateleren eguna ospatzen da, bereziki gaur, berezila, ez, gaur bandera eramatia, eta, bere garaien izan dako, eta gaur bertan San Juanen estropada jokatzen nahi dena Batelerak, dedikatua da nahi, gaur egungo Batelerak eta aintzeineko Batelerak izan dako, Nola ikusi duzu gaurko estropada? Gaur pixka beldurra gano, ez da, eta batzuk ditugu, eta, orain argi dago, pixka helburua zen izan daiteken ligari begira, baina, zuzan duzun bezala gaur arantza bat kentzeko zegon, lehen urteko Euskadiko txapelketa hori, eta, hori jo egia esan azkeneko metro arte, ja praktikamente gainean eraman dugu, 3 segundora ere bajan digute, eta gero azkeneko tramoan bai egia, baulatukin edo asmatu egin dugula, eta 8 arte zabaldu dugu. Baina, estropada luzea da, eta hortxe, ondia. Ligan ezin hobeto. Gipuzkoan estuago joan zan kontua, baina garaipena lortu zenuten. Gaur garaipena Espainiakoa? Lastima, gaur bertan ukatu dute Euskotreneko guztiak, San Juan izan ezik. Lastima da horrela ibili behar izana, ez? Arraunen emakumeen arraunari bultzatu nahi zaio, eta gaur egun badirudi Espainiako txapelketa ezinezkoa dela aurrera eramatea. Tira. Gozatu, sorionak, Aitor, eskerrik asko. Mi esker. Sorionak San Juan darrei eta hortxe doaz orain, arduradunen ontzira, eta bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako Kultura Zailburuaren eskutik jasoko dute ikurrina. San Juan darrentzat izango da, garaipen garbia, legez, inolako aitzakiarik ez, joaterakoan 4 segundu brankaz, etortzerakoan ere jakin izan dute hori kudeatzen, 3 segundura hurbildu denean hori ere, eutxi, arronketa galdu gabe segi, eta bukaeran berriro 8 eraman dute tartea. Aldaketa batzuk eginda, lehen esan dugun moduan, hankeko parea aldatuta, zainazio egunez, pasaian festak, han Batelerak, Aitor Ugartek esan duen moduan, arrantza Bateletan, beraz, egun ezin borobilagoa nire ustez, San Juan darrentzat. Gustora asko, horra Ugarte ere, Ugartetako balazena. Bai, erantzunkizuna ere, bai, hankekoentzat batik bat, eta guztientzat, nola ez, guztientzat. Entenatzaileak ere, aldaketak egiten dituenean, da diferentzia minutu erdikoa denan, erresa da erabaki horiek hartzea, baina tartea txikia denean, ondo neurtu behar dira, egindako mugimendu guztiak. Eta entrenatzaileek, gauza probatzen dituzte, noski entrenamentuetan, baina gero, askotan, pausua estropadara, ematea kosta egiten da, eta beti izaten da, kezka puntuari edo espektatiba hori ez da, zer gertatuko ote den. Eta alde horretatik begira, San Juanek berriz ere. Bandera eta hori horrentzat, ni pentsatzen dut pixkat etxigarria edo, esan daitekela, saiatu estropada onak egin, eta behar duen
Suerte apur hori ez, eta bigarren. Jarraitu egin behar, eguna iritsi arte. Gizonezkoen lehian Euskal Labe Ligan zierbenari buruz ere jardun gara, ez? Horrekin, eta seguruenik hor dabilenak azkenean lortuko du saria, ez? Begira, bestela turrean Tomas Galestarrak nola lortu duen garaipena. Bizitza osoan laguntzen, hau eta beste, eta 30 urtetik gora ja, ara, pum, garaipena. Hori da. Eta gero horri ematen zaion balioa ere berezia izaten da, Federazioko presidentea. Hortxe dira, Alkain jauna. Presidenteak detalle guztia zaindu behar ditula eta marine lanak egite. Bueno, ikurriña astintzen posik. San Juandarrak, garaipen ederra eta txapela ere bai. Bakoitzarentzat. Txapelak, ez da? Bai. Malau txapel dotore, Lorea Bilbao, zango da hori? Hortxe da baita ere. Eta saria, txapeldunari, txapela, Ibon. Bai, ala behar du. Euskotren Ligan bakarra ematen da. Detailea da, Detailea da. Dirutzarik ez dagoela, sariak emateko gutxienez, palmarezerako eta oroigarri bezala. Eta etxean dotore gartzeko. Hau irabazi nuen. Bai. Hau irabazi nuen. Are eta gehiago erabate amaterra den emakumeen arraunketan, ez da? Hori eta bandera preziatu da bestetik. Zen mimorekin, nire prezik, bildu egin bandera. Eta patroia gainera, Ardura duen, banderaren ardura patroiarena da. Bandera elegantea, Ibon. Bai. Hori ere errepikatu egiten da. Ongi landutakoa, eta bai. Hala behar du, Ikurriña dotorea. Bueno, hauxe da emakumeen lehiak ekarri diguna, ikusi nahi genituzke arraunea goian dituztela txapeldunak. Oraintxe, gora arraunak, sorionak San Juan, sorionak batelerak, goza dezatela sari nazio egun honetan, festa giroan herrian, gaurko garaipen hau handia da hientzat, eta lehiak eta ordu batzutan behintzat baztertu egin behar da. Eta irudi eder hauekin amaitutzat emango dugu emakumei eskainitako emanaldia. Berehala, Jaun Andreok, iragarkien ostean, gizonezkoen txapelketa zuzenean, Lekeitiotik mundu osora. Agur bero bat berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Lekeition gara, Euskadiko traineru txapelketaren 33. edizioa astear da gizonezkoentzat. Emakumetan San Juanek lortu du garaipena Orio eta Hondarribiaren aurretik. Hiru hoe podiumean izango dira gero, herriko plazan domina banatzen direnean. Eta orain mutilen txanda. Lehen kaletik Ondarroa orain, lehen txanda honetan, bigarrenetik San Pedro, hirugarrenetik Izuntza, laugarrenetik Donostiarra, bandera txuria. Eskerra asko. Bai, hasi da Jaun Andreok lehenengo txanda. Ea ba. Orain eizeak hemen pixka bat geratu bezala ematen du, ea norabide aldatzen den, Ematen du hirugarren kaletik Izuntza bera ere, KE Ligako ontzia izan arren lehiako ratera dela, ez? Hori da, esan dezagun, Izuntzak hemen eran egun bandera irabazi zuela, eta lehenbizikonean laugarren kaletik. Hemen Ondarru, igandean egin zuen, nik uste urte osoko estroparik apalena, eta Iñaki Errazti iruditzen zait, pixka bat aztertuta, atera duen kuadrilla, lehen gora etorri dela, behar bada estriborrean, kontrankean, zera falta du,
Elu, txano sartu du, baina Frantzez, Asier Peña, Errazti eta abar, sartu egin ditu pixkat, Iñaki Erraztik, eta iruditzen zait, nahiko duela, igandeko arantza atera, denboraldi oso egiten ari diren arren, bueno, beste itxura bat eman. Hain berezia izan zen igandekoa, korrontearen eraginez eta ze gola berak izan ziren, baina argi dago bai. Bueno, hemen San Pedro, momentuz lekitxarrak 2 segunduko atzerapenarekin, eta San Pedro tarren artean, bueno, gaur veterano esela, igual Kortajarena ere hor da barruan, baina esan daiteke ontzia, bueno, bazen egun serioan, lehiaketako ontzia atera eta aurrera, ez? Behar bada, nobedadea, esan nuke Josu San Sebastian, espaldan dela, gainerakoan, 13 mutiletatik, Mikelek, beti biltzen dituen tostan, jarri beditu Arostegi. Bueno, eta hemen izuntza, Ozertz Aldai, arraunlari eta prestatzaile, Goikoetxa Xagoa patroilanetan, eta esan behar dugu, denboraldian ederki kokatuta daudela, Ligan astillero 89 puntu, Lekitxarra 94, biak playofferako postuan, 4 puntuko altxorra du, bada zerbait, Augustuan sartuta ja, eta Teustu 80, gero Getaria 71ekin urruti geratu da. Eta gainera, sentsazioa kanpotik beti gora, betik edo erdi mailatik gora datorren talde badela, bueno, hobetzen ari dena, eta hortxe dago, esan dugun bezala, igandean hemen Lekeition bandera irabazita datu. Eta hemen Donostiarrak, Akazagaren taldea, patroilanetan Arkaiz Diaz, eta Eliza Zukarri du hanketik, mugimendu batzu bai, ez? Batzuk antzematen dira bai, Kepa Arrizabalaga, 3. tostan, Baborrean berriro ere, lehi barranketik, Jurramendi ekarri du, 3. tostara, normalean 5. ibiltzen da, bueno, esate baterako Donostiarrarentzat, hau estropada ona egin, eta pere honen eman bai, baina Igorrentzat aukera izan daiteke, zenbait gauz, probatzeko, ikusteko, eta Ondarrutarrak estropadaren buruan, eta Ondarrutarren entrenatzailea, Iñaki Errazti, Aginako semea, ekarriko du orain pantailetara. Bueno, garko asmoa dugu, estropa txukunein da, tanda disputatziak hau, nik uste tanda politiak haula, baina kontra jo gogorrak ikoitugu, Donostia, San Pedro izuntzaren maila ona ematen nahi da, eta nahiko lan egiko dugu, baina saiatuko gara, tanda hortan, muturra sartziak hau. Argi dago, helburu ezberdinekin datozela denak, Iadani Lekitxarra 6-7 segunduko atzerapenarekin, hauentzat ere tez bat bada, ikusi, aurkari hauen artetik apalen aligan zein da, San Pedro nola dabi, zeratako estropada, ze kuadrilla ekarri du. Era ba. Beti atera daiteke, ondorio bat playoffari begira, ezta? Zalantzari gabe, hori Ozertzaldai entrenatzaileak, izuntzako entrenatzaileak gainera San Pedro ondoko kaleti doa, eta hori esnezalearen kontuak izango dira behar bada, baina guztiek egiten dituzte. Aukeran gehitxo galduta lehenbiziko luzean, izuntza, azkeneko, eta ez da topiko bat, azkeneko estropadetan poparean oso ondo etortzen ari da. Bazen Ondarrutarrekin, estropadaren buruan dira. Dotore arraunean, Presari gabe ongi bukatuz. Hau ez da igandeko Ondarro. Beharko, Bai. Bueno, 2 segundo badituzte, Ondarrutarrek San Pedroren aurretik, estropadaren lehen laurdena, Donostiarrak eratzen orain. Laugarren kaleak hause izaten du. Hor kanpo kalde horretan, nik ez dakit zergatik, askotan, denbora gehiago behar izaten du, minutu terdi, 2 minutu falta direla. Ziago garako, sartu eta atera. Hori, dezentetan ikusten da hemen Lekeition. Abizua altunari eta Baborrek segitzeko dio Larrinaga patroiak. Ontzi bateko errentarekin, sartu dira, 3 segundu. Donostiarrei 5, Lekeitzarrei 11. 5-5, Ondarrutarrentzat. Donostiarrak ziago oso on egin du. Ea orain, poparia. San Pedroren denbora 5-7, Donostiarrak 5-9, 9, eta 5 eta 15 izango dugu izuntza. Ea orain. Beste estropada bat. Bai. Alde batetik ikusi beharko du, gaur ere etxegoien nola moldatzen den, ez? Horretarako da CaixaBank
sariaren lehia horretan, patronik onena, oraingoz Euskola Beligan, era debutaria izanik. Begira San Pedro Olatuan orain, San Pedro Olatuan, oen txartu San Pedro Olatuan. Begira hor, Donostiarraren aurrean, altoka bezala, beti ez da Olatu garbi-garbia izaten, zein ez zikina dakarren aurrea, eta hori da, hor korronte bururen bat, edo zerbait harrapatu duela. Hogeita hamasei palada. Begira, Donostiarra hirugarren kalera iruditzen zait etorri dela. Ziagogatik zabal atera da. Baina luze honetan ez du ezer galdu. Ziabogan 4 segundora zen eta orain ere bai, 4-bostera. Ez bere kaleti dator, Donostiarra. Eta lekitxarrak ere bai. Oparian trebeak dira, Ziaboga garaian 10 segunduko atzerapenarekin ziren, da orain 11, bakarra galdu dut. Hau, harrigarria, Lekitxarra pixka bat, 4. kalera nola joan den. Larun batean, 4. kaletik aritu zen, estropada irabazi zuen, eta hemen, txandak gehiegi ez dira irabazten 4. kaletik. Eta bandera baino gehiago. Hori da. Baioritz Muñizekin hitz egingo dugu, speaker lanetan nahi da, baina tartetxo bat lapurtu diogu berarekin hitz egiteko, Lekitxarra egunon. Egunon, bai. Eta justu ari zian esaten, nola azte bukaren bandera irabazi duzuen, bandera ederra, eta hortxo borroka bizian kae bat ligan. Bai, etxeko banderia irabaztia gauza gozua da, eta bueno, asteburu honetan lortu dugu. Eta bueno, egiz esan erretxentzago postasuna da, eta taldia RC bat horretan punta-puntan dabil. Hainbat urte dara oiago zor, beti bota dugun arte penaltizia postera, baina ia aurtengoan gola sartzen duen. Bueno, ikusiko dugu, gaurkoari dagokionez, zein da asmoa, hainbeste boiar dauden toki honetan? Bueno, Bizkaiko txapelketan boiar artian ondo konpondu ginean, azkanian brontzesko dominia lortu genduan, horregaitxi gauz, hemen gauzen tokizan gaur, eta bueno, guk hemen ez du ezer baztertzen, azkanian burruka etxen dugu estropada bakotxa, estropada independiente bat izango basango dura, eta bueno, burruka emongo dugu eta ia zer lortzen dugu. Ikusiko dugu, eskerrik asko Joritz, sorterik onena. Bai, eskerrik asko zeberi. Momentu ona dira hauek ondarrutarrentzat, bi traineru, San Pedrori, Donosti 8, Lekitxarrek orain galdu dituzte, 5-6 segundu. Eta orain estrilurrea zabaldu beharko du, izuntzak. Eta begira ondarroa nola datorren, eta larun batean ere getxon, une batzutan poparean, airean etorri zen, trenekua oso airoso ikusi genuen. Hau ez da igandeko ondarroa, Ez. Kalea ere, ez dakit, behar badan honetzen izango, ez gara hortan sartuko, baina beste grazia batekin ari dira. Eta gero aldaketak ere intzitu. Nerraztik, ontzia ere igual behar bada itxasoko estropadi begira, hori lantzen. Aldaketa asko horekak ere bai. Baborre izkatzen die, Txegoie! Horrek esan nahi du olatu ez dela atze-atzetik sartzen. Hanka olatua bezala, olatu azkarra izan daiteke hori. Segi dio Arostegik. Arraunean eta hitz egine. Bera bakarrik du, eskubidea hori hitz egiteko. Hori da. Entrenatzaile eta arraunlaria da. Ze abiso eman duen, olatua galduko dugu, Zuluan segi lanean. Eta Larrinaga ere baborrei eskatu. Bueno, hemen ditugu, balizara hurbildu dira. Eta 80 metro. Eta begira, Miguel, orain izuntza, Lekitxarra, asko galduta. Ben maniobra iritu zaita raroa, nola joan den 3. kaleti 4. Posizioak garbi daude, ia bi traineruko errentarekin ondarrutarrak aurretik, lan erditan, 9:47. Antiguako amarentzat. 6 segundu gehiago, San Pedro. Zabal xamar behar bada, Donosti. 9 segunduko atzerapenarekin Donostiarrak, eta orain izuntza. Hordira Leketioko mutilak. Bueno, San Pedrorentzat 9:53, beraz ondarroa baino 6 segundu gehiago, eta imaian Donostiarrentzat 9:57, eta Lekitxarrak 10:08, eta orain berriz maniobra ostean, segundu bat gehiago lortu du ondarroak. 7 igo da errenta, eta Donostiarrei 11. Ziabogan 9, orain 11. Lekitxarrei 21, orain 22. Honek esan nahi du,
Ondarrutarren motorra pronto dela hirugarren urterako. Egurrean ari dira Ondarrutarrak. Orain lehia, San Pedro eta Donostiarraren artean, eta Nikola, beste hausnarketa bat, lehen ikusi dugu, emakumezko txandan, Hondarribia, Euskotren Liga dagoen trenerua, eta ligako treneruen aurretik. Eta orain ere, Lekitarra, Jaebal Ligako Liga, Euskolabel Ligako treneruen atzetik. Alegia, onenak daudela, goiko ligetan eta zerbaitegatik dela hori. Eta kaleen inguruan, azkeneko barra, Mikel, hemen jendeak laugarrena ez du nahi izaten. Bai, ez da erreze izaten, hor itxasoan gertatzen den guztia, itxaso zabalean gainera hemen, Lekeitio ezelako leku batean, korronteaketik, baina ez da maitena. Baina, asteburu honetan, izuntzak laugarren kaletik, ikeragarrizko estropa. Eta igandean, deustok ere bai, txanda irabazi. Beraz, hau ez da matematika, hau ez da itxasoan misterio asko ditu. Hau ez da kiroldegi bat, hau ez da futbolzelai bat, ez da itxurarik ere. Hau itxasoa da, natura markatzen duena, momentu oro aldatzen baita. Eta itxasoan, entrenatzaile gehien dakitenek, korta batek, Orbañano, Joseba Fernandez, Altzamendi, eta bar. Guztiek beti ere zalantzan, inoiz kategorikoki ez errezan gabe. Beti ikusi nahi, zera ateranek, pixkate aztarrena nondik aterako ibiltzen du. Ondarroa badoa. Bi segundutan zabaldu du tartea. San Pedro ez da urruti, baina hor ditu. Javier Estebanez, Gaiarriba Donostiarra daukat hemen erreferentziak emanaz, egunon. Japa, kaixo egunon. Beno, zelburu dauka Donostiarrak, Euskadiko txapelketa honetan. Bueno, hementzea azkenean lehiatzea ez, osea, denbora berri bat, kategoria berri batean, eta hori, paladaz palada, egunerokotasunean, eta hori, proiektua sendotzen, eta pixkanaka bagoruntz. Ligan ere, bigarren txanda horretan sendo zabiltzaten. Hori da, bigarren txanda, sendo, nekondo, eta hori, estropadaz ikasten, lanian, eta hori da, egunero, zerbait pausuak ematen. Azte bukaeran Espainiako txapelketa jokatuko da Castron, ez zaete egongo ez da? Ez egongo. Azkenean, gaurkoa eta gero hori ligan zentratuak, eta azkenean, hori, gure erronkei emanez. Segi referentziak ematen, eta, besarka bat bidaliko diogu nahi Luzuriagari, ez da? Hori da, zendatzen den, hori ondo bidean dago, baina, pixkanaka, zendatzen. Venga, eskerrik asko, sorteo. Hori, bai, zara. 9 segundu bai, Ondarrutarrek traineru bat. Lortu dute, beste bat orain brankaz. Progresiboki ari dira errenta hori haunditzen. Hori izaten dira, seinale onak. Eta begira ze zentzazio ematen du. 35 palandoaz, eta zentzazioa ez doazela presari gabe, hori. Lortzeko oso zaila da, hori. Oazen antiguako amontzira. Laugarren tozan Iñaki. Nola bizkarra ekarri, Sartu palatan nola lagundu bizkarrarekin, Bizkarra handi horrekin. Horrendikan, sasoiko. Bai. Motorrona du, errezti jaura. Motorra, onenetakoa. Txasisa ere oraindik ondo dauka. Bai, hori da. Urto osoan ari da, oso ongi arraunen. Ondarrutarrak. Eta arraunketa aldatuta, hau ere lehenbiziko estropadetan esan genuen, pasaden urtean, hiri ondorekin, gehiago bukatzen zuten, horten pixka bat gutxiago bukatuta, beste estilo bat, trenerua, neurriak, arraunlariak hortara egokitu, asko ibiltzen ari. Jon hiri ondo, por zerto, pasaden igandean, Getaria eta Zarautzen artekoan, igeri, 37 minutuan. Hendik ere, bakarren batek... Goi mailako kirolaria. Bai. Bakarren batek garrantza egin nahi badu ere, estriborronen bat, hortxe dauka. Dakizu, beste goi mailako arraunlari bat, Portualdean. Castrillon, gaur etorri da, igeri saioa egiten, ikusi dugu irtetzen, eta posik osertzaldairekin da kontu-kontari. Hori genetikoa da. Barruan eramaten. Ez altzea zure ibili ba urte. Gaztetxo bat bezala hor, mendian eta arraunean eta ibo. Gaztetxo bezala ez dakit, baina hori badu kirolariak, Kirola egite daututakoak, gero ere nik uste dute behar dugula guztio. Eta beste bat, hiri onda ipatu dugu, Luis Goñi ere, bai? Esate baterako, lehen igerilari izan, gero arraunera etorri, arrauna utzi eta berriro ere, igerira etorri. Zego Azkarra. Begira baliza. Laugarren hori moitin da, Bai.
Hori zuzendu beharra dago. Gerorako bai, baina oraingoan mesede txiki bat, Hori moitu eginda bai. Eta metro edo lau ere bai behar bada, Metro erdia ez. Ez. Hori zuzendu egin behar da. Bai, horrezko txandari begira, dudari gabe. Oraintxe bertan hasiko dira hortan. 15:29 Ondarroaren denbora, 3. Ziabogan, San Pedrok 15:26, Donostiarak 15:27, Lekitzarrak 16:00. Minutu erdiko tartea dago. 3 luze egin eta gero, lehenengoak azkenari minutu erdia pasatxo. Eta irudipena kanpo alde horretan, hemen pantailatik eta begiratuta, urgaina iluntxeagoa dagoela, Bai, eta gero, San Pedrok ontzi bat errekuperatu diola Ondarrotarrei. 9 segundoko atzerapenarekin izan dira, eta begira. Orain haize aldaketa eta bar, eta Donostiara ere urrutiago ibili da, Ibon. Bai. Bueno, batetik balizan aurreratutako zera hori. San Pedro gainera etorri zaio. Lehenbiziko aurkezpenean esan dugu, ordu bat eta 24 minutuan, itsasbehera, zain dezagun, itsasbeherarekin batera, marea aldaketarekin batera, haizearen joera zein den. Orain, igo da, zerbait. Jose Manuel Oiarbide, daukat hemen alboan, pantaiari begira. Egunon, Livia? Egunon. Zemuz gara? Ondo zen berko. Nola ikusten ari zara, estropada? Bueno, espero genuna, ez da, Ondarroak ekipo bastante polita duka, eta guk 6-7 segundoa mantentzen egin, eta inbiar genuna, entrenamentu bat ona egin, eta ja, azte bukaeran abiz pizka deskantzatzen dugun. Deskantzatu, izan ere Espainiako txapelketan parte hartzari uko egin diozu ez? Bai, ez guaz, Espainiako txapelketa ja asmoa bagenun ez juteko, eta ez Castron izan da, ez Coruñan izan da, ez gina jungo, Bueno, eta ze plan dauka Libiak, azte bukaera horretarako, deskantzatzea? Bueno, oain entrenamentu batzu segitu ostiral arte, eta larun bat eta igandea deskantzatu. Familiakin pasa egun batzuk, eta pixka deskonetatzea ere ondo etortzea. Bigarren itzuliari ekiteko, behar bezala, ez da? Bai. Oain bigarren itzuliai beste lasaitasun batekin enfokatuko dugu, eta, bueno, abertu da temporada bukatzen. Sortarik onena. Eskarrik asko. Posi da Oiarbide jauna, nolabait uztailean, bildu beharreko puntua bildu, lasaitasuna, eta orain irailari begira, gehien bat, Ibon? Esaldi hori falta izan zaio, familiarekin, atxeden hartu, eta Donostiako, abuztuaren 30ean jokatuko den, Donostiako erlojupek hori ongi prestatu. Hortxe dabiltza azken urtetan, ate joka. Aurten ere, ez da, merkea izango, Ez da, gutxe hori. Aizu, San Pedro, begira nola ari den poparian, Zoragarri dato. Segundutxo bat, beste bat. Hemen, Lekitzarrak. Oikotxa xauaren agitutara. Oen txolatuan, 0 kalera. Nabarmen gurutzatuta, Donostiak ez, berriz begira. Donostia, kalea mantenduz. Eusten dio bereari. Hemen azpikaldean, ederki ikusten dugu. Informatikari esker, GPS-ei esker, norabide hori. Baina, Ondarrutarrek, galdu, segundutxo batzuk, posteraino etorri da San Pedro, olatuarekin berenukoan, 8. Olatua eta aurretik dato, Ondarro, San Pedrorekin alderatuta. Berroi, balan, Donostia, Ez dira pasira etorri hau. Donostik 3. Ziabogan 8ko atzerapena zuen, orain 15-16. San Pedro ere begira, bigarren kalera. Ez da torlenengora. Maniobrarik nabarmenena, etxeko traineruak egin du izuntza arraur elkartearen traineru. Estropa ere mua, ondoen ezagutzen duenak. Horren Ondarroak olatua, begira. Ez da olatu azkar hori, badietan da ikusten den olatu azkar hori, pasaden larun batean ketxon da bezala. Begira San Pedro. Bai, olatu hartu du, zerbait urbilduko da. Bai, olatu zoragarria San Pedro. Horrentxe olatua baita ere Ondarrutarrentzat. Bai, Ondarroa, 20 eta 15. Hor da, San Pedro. 4 segundo, rekuperatu izko olatu bakarrarekin, Bai, olatuarekin barruraino. Eta atorren txandari begira argi. Zo olatu hartu duen San Pedro.
orantxe Donostiarrak 3. 14 segundu gehiago Donostiarrentzat. Eta atzetik Lekitxarrak dator. Ondarroaren denbora 20:15, San Pedroko 20:19, Donostiarrak 20:30. Eta zale guztien txalo artean, Lekitxarrak bai! 20:19 segunduko atzerapenarekin sartu dira. Eta egin beharrekoa egina dago, eta orain atxeden hartu eta burua Pasaiako lehiari begira, K-ligako urrengo erronka handiari begira. Gorka Elordi Ondarroa, egunon. Egunon, bai. Bueno, egin behar zena, egin duzue Ondarribiak, nesken lehendabiziko txandan egin duen bezala, ezta? Bai, bueno, honeia ez dakio hasi gesa altzako gara, asko biko genuke altzati seguru emaitza oso mal lortzeko, baina bueno, behintzat guztua, ez da? Azkenengoko estropadan emaitza izan nahi moroku, eta gaur behintzat buelti emon dugu. Eta Espainiako txapelketari begira, Ondarroak ere erabaki du ez joatea. Ez, ja aspalditxik eukenun asmu bentsate omen urrengoko estropari bai etxekure eta horrek 10 egunak ez juti bentsat. Normalin gaina ez ginakei egorre gongo eta ja planifikazio egin joan aspalditxik. Eta zer egingo duzue, atxeden hori aprobetzatzeko? Nik uste dut egun batzuk, jai egun batzuk eta dana eukikora bela, eta gero kunatzea indartute buelta etxeko. Hori da, bigarren itzuliari behar bezala ekiteko. Bai, onatzea Ondarroko estropada, eta gero kune liga maiera, kontxa eta bar, eta onegan asko falta da, eta bueno, ia zelan juten dan. Zorionak, gozatu, eta egongo gara. Bale, eskerrik asko. Bueno, orain horrezko txandaren garaia, eta, bueno, osnarketa hor ditugu Donostiarrak, ea nolako lana eskaintzen diguten orain favoritoek, ikusi, Aizea, Itxasoa. Hori bada albiste bat, ez da iparretik, iparreki aldeko ikuturik ez du jarri, ez du eta horrentxe Santizumaran, txari da esaten, Aizea datorrela, eta Aizea dakarrela, eta Aizea dakarrela. Mendebaldetik. Bueno, momentuz, aurreko txanda honetan 10 kilometroko bataz bestekoa izan du. Ea orain gizonezkoen horrezko txandan zer gertatzen den. Eta beti aipatzen duguna, Mariaren aldaketaren eragina, eta bueno, hala ere, uste dut estropada eremuaren baldintzak ona direla. Eta txanden artean, errespetu guztiarekin esan da, baina ligako lanak eta uztailekoa nola joan den ikusita, bai antzematen da, koska nahiko aipagarria arraun elkarte hauentzat. Zelkapenean bertan ere bai. Hor tartean gainera, Euskola Beligako lau honenen atzetik gero 5. Santurtzi da, Santurtzik kako txartean esango dugu, pekatu egin zuen Bizkaiko txapelketan, eta gaur ezin hemen lanean jardun, Kabo Galiziarra dago gero, eta gero Donostiarrak 64 puntu ditu, Oriok 89 laugarrenak, badagoela tartea. Eta esate baterako, ligako lider Urdaibai eta Ondarroaren artean, hau denbora denak hartu eta bataz besteko egin beharko litzateke, baina 25 eta 30 segundu bitarteko tartea izaten da, ia estropadero, baldintza berdinetan eta aparteko ezer espaldin bat. Baina beti esaten duguna, estropada jokatu egin behar dira, momentuan eta naturak ekarritakoarekin. Ari dira laugarren baliza hori, kanpokaldeko horia, behar bezala kokatzen, horregaitik orain, atzerapen txikitxo bat, ez dituzte lanera deituko, horrezko txandako traineruak, baina ematen du buia badagoela, jadanik bere tokian. Eta behin hori eginda gero, hortik aurrerako lanak errazagoa dira, Ibon. Nik usten dut, orain Marinela, txikota lotu, eta hor, buiari erazten zaion metalezko kirtena edo, horrentzarako ari dela prestatzen. Bai, jauna? Ordoa bere laguna, eta egin beharreko lanak ematen du bideratuta dituzte. Txikota lotu, eta orain kertena sartzeko, hor prestatzen den, kaltzoantzeko bat, zera batekin, zulo batekin, hortxe sartu, eta barrura. Horrek esan nahi du, korronte handia dabiltza, azken aldi honetan, badakite esan da esan ari garela, korronte handia dabiltza azken aldian,
ilargiak eta marea biziak direlako, aparteko zer. Gaur bertan orain eguerdiako 71 koefizientea altua, ja. Bueno, hemen Lekeitio. Euskal Herrian baditugu herri dotore asko, baina hau orezko txandan jarriko dugu baita ere, ez? Ala jarri beharko dugu. Bai, noski. Ala jarri beharko dugu, ez? Ez hemen gaudelako. Bueno, Marinelen lanak bukatu, bien bitartean hementxe dituzue, aurreko txandako irudirik ikusgarrienak eta berehala epaimaitik dei egingo diete. Horezko txandako ontziei, zirbena jadanik hor da, hirugarren balizaren parean. Eta gogoratu horezko txanda honetan lehen kaletik, Bermeo izango dugula lanean, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Zierbena eta laugarrenetik Hondarribia. Deitu dituzte, Bai, deitu dituzte. Gogora dezagun, Bizkaiko txapelketan, hemen bertan, Bermeok 20 eta 25koarekin garaipena lortu zuela, Zilarra Zierbenak, polemika izan zen gainera, Zierbenak azkenean Bermeotarren txopa ikutu zuelako, eta baina eraginik ez elkapenean eta epaileak hortan utzi zuen. Eta kanpoko balizak orain bai xuxen eta egoki. Bueno, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena, suposatzen dut txuria ere. Lehen digan ondo zegoen. Hor bekaldean ikusten dugu, bai, ondo da. Bueno, eta Gipuzkoako txapelketan, txapeldun Hondarribia, errenta hundiarekin, 22, hori 22, Donostiarra 29, San Pedro 28. Eta esan dezagun, Galiziako txapelduna Kabo izan dela, 23, bigarren Ares, 23 segundura, hirugarren Meira, 27, laugarren Tiran, 30. Espero zuten mailatik pixka bat bera tirangoak, baina gero ligan suspertu dira. Eta Kantabrian, Astillero da errege, 21-0 lortu zuen garaipena, Pedreña 20, hirugarren Camargo, 25, laugarren Santoña, 50. Hauek prest, Hai, hortxe ditugu. Lanari ekiteko prest. Lur Uribarren dugu hori. Gaur Josebak, Uribarren aldeko, justu egin du. Ea Bai, kateatuta hemen dago. Zandi Orentxe Uribarrenek. Trabatuta dagoela. Hori da. Bai. Lehen kaian galtza luzeekin ikusi dut, eta eneko pronto, Bilbao, baina entenatzaileak beti du aukera azken aldaketa txuri egiteko. Bueno, hori askatzen duten bitartean, bi txapeldunen prestatzaileak ekarriko ditugu pantailetara. Joseba Fernandez, Euskadi eta Bizkaiko txapelduna, eta Mikel Orbañanoz, Gipuzkoako txapelduna den Hondarribiko entenatzailea. Bueno, uste dugu ondo iritsiko garela, gure berzio honena emateko gai izango garela, eta bueno, espero dut estropada oso estua, oso borrokatuta, eta bueno, ea berzio horren bitartez gai gean titulua errepikatzeko. Bai, bueno, saiatuko gea baino ematen, orain arte egin deun bezala, eta iritzet hori lortze bat imadeu, aurkarikin horra aurren ibiltzeko gai izango gehala. Bai, bueno, egualdiai begiratuta emateu aldaketa handilik ez dela, itxasoren eko ondo dago, eta iritzet gaur irabazteunak onenak irabaziko gula. Bueno, ea, ematen du arazoa konponduta ditugula, eta lanerako pronto denak. Erreferentzia Hondarrutarrena da, 20-15-44. Epailek posizioak zuzendu eta berehala hasiko da ohorezko txanda. Euskadiko txapelketa joko Lekeitio, bandera txuria bai! Erne! Entzun dezagun epailea. Atzerak ez harrapatzeko, dior bat ematek. Hondarribi, proba! Opa, Hondarribi, opa! Opa, Hondarribi!
Joseba Munarriz, abante eginez. Txukun xamar ikusten ditu. Bai. Urdai bai behar bada, baina. Oriol, Zierbana, Ondarribia, pota! Hor, ez dakit, Bermeoren txikotan bortzago dagoen, edo? Ondarribia, pota! Aizean norabide berean, eguerdi arte osoan. Itxaso, kepaina ziatzeko agindu ematen ari da. Argi. Badoa! Bai! Ea ba! Hasi dama horrezko txanda, Jaun Andreok, txapeldun izateko, lekitzarako ondarrutarren denbora hobetu behar da. 54. Urdei bai, lehen kaletik, Bermeo, ofizialki txapelketetan, pixka bat atzera xeago, segunduren bat. Zierbena hirugarren kaletik, iruditzen zait, Branka sartuta, bai. Ondarribi ere bai, eta hori jo ere hortxe da. Parean. Hor dira ba, Lur Uribarren patroin lanetan kokatu Joseba Fernandezek. Hori da, eta bestetik, nabarmena, Alfaia laugarren tostan jarri duela, Beñat Izagirrean ketik, eta Mikel Calleja, hortxe estribor espaldan, eta, azkenean konfirmatzen da, Alfaia, zitarik orain arteko garrantzitsuena, Josebak berak esan da azte honetan, berarekin, baborrean kontatzen duela momentuz. Txilea bidez barruan, Hori hemen hori jotarra, salzamen diren mutinak. Hori da, pixka bat, Martinez ikusten dugu, hirugarren tosta estriborrean, Odei Arrizabalaga, laugarrengoan, Alexander Esteban, geratu da lehorrean eta beste nobedadea baborrean. Esteban lan kontuen eraginez. Hori da, nola konpondu duen, Arrizabalaga itzi hartara, zeran jarrita laugarren tostan, eta baborrean, Altxerri espaldan, eta azkare ondarrutarra bosgarren tostara ekarri. Segundo batean ditugula dena. Hemen Zierbena, Borja Gomez patuelanetan, gogora ezagun gaur kupo aldetik ez dutela mugarik prestatzaile. Hori da, horreira, Bilar, Miramon, González, Montes, Pascual da Zonzunegi, denok espero genuen, pixka bat estriborra, eta baborrean ere, nola konpondu duen Rios, Ruiz eta Salbaneo treniruaren gerri-gerrian jarduta. Gazteak etxekoak geratu dira gaur, Endika Moran eta Lekanda lehorrean, eta Sergio Gartzia hanketik lanean. Begira Ondarribia, kanporantz. Lehenengo metro hoien ostean, ematen du Zierbena eta Orio, 2 segunduko atzera pentsuarekin, eta hemen Amunarrizen agindutara Orbaña dozen mutila. Hori da, larun batetik igandera aldaketak egin zituen, besteak beste, estropada guztiak jokautako, Igiazu eta Zagartzazu, ligan beti titular, zeran utzita, lehorrean utzita, gaur, Getxon, larun batean bandera ere bateko kuadrilla bera. Momentu hona Ondarribiaren zatoren, Branka. Guazen haiekin, guazen ama Guadalupeko atrainerura. Ea orain, konparaketan begira, haizearen eragina behar bada orain, hauen kalterako, ondarrutarrak, Ondarribi baino, 2 segundu bizkorrau. Hori haizea da, esan dugu, haizeak gaur ere, marea aldaketarekin batera, nola gora egin duen, eta orain nire ustez jarraitu beharrekoa, 3. eta batez ere, 4. kaletik, hurrengo 3-4 minutuan, nola defenditzen diren, Zierbena eta batez ere Ondarribi, haize honekin. Orain, haize gehiago harrapatuko dira. Dana daude hor berriro. Segundo batean, lagontziak, begira. Calle 1 y 2, nos vamos. Hace guerra eta hace disputa, Ay, ojera. Cabeza. Burua eskatzen du. 2. eta 3. kaletik doazen Orio eta Zierbenaren artean, tarte handia. Bakarren batek metro gehiago egin beharko ditu balizaren bila. Hor da Lur Uribarre. ¡Ay! Ahora sí un poco de ataque, marcas. ¡Ey! ¡Hola! Olatua. Hori behar du patroiak, Abisatu, olatua torrela. Zei irudi bikaina. Hor urak arrotu egin dira, eta berdetu egin dira. Begira konparaketan, Bermeo orain aurretik eta parean dira Ondarribi eta Orio ere bai, Zierbena 2 segundu atzerago, eta hala ere Ondarroak aurretik markatutako denborak hobeagoak, San Pedro berak ere lehen luzean hobeagoa, eta Donostiarraren denboratan datoz orain favoritoa.
Haze estropada. Isiltzeko, Lur Uribarrek isiltzeko. Ondarribia, hor, kanporantz, ondo, babesa galdu duenean. Zierbenak geratu da. Zierbenak lehen luze honen azken metro horietan traineru bat galdu du. Bai, jauna. Eta hornik ez dakin hor. Horiok edo Zierbenak metro gehiago, balizaren bila joateko. Aurrekalariak pronto. Ojeda, Aldape eta Karrion, Ondarribia aurretik. Ondarribia. 5-0-8. Arazoak horiok ziabogan, Aurrekalariak ala ere, hor dira. Zierbenak harrapatu ditu. Bueno, Ondarrutarren denbora 5-0-5-ekoa izan da lehen. San Pedro 5-0-7, Ondarribiak 5-0-8. Urdaibai eta Oriorentzat 5-10 eta Zierbenarentzat 5-12. Eta orain Poparian, Ondarribia buruan, Urdaibai eta Orio 2-3 eta Zierbena 4. Eta jadanik, Poparian hasi eta Ondarribiak Ondarroari errekuperatu dizkio. Bueno, segundu bat, momentu, sortxe dira. Horra, Orioko aurrekalariaren, Ondaperen. Arraun luzea ez, alda hori? Bai, ala iruditu zait, Ez, arraun motza da. Planoaren gora berazen. Goi-goian ikusi dugu. Bueno, ontzi bat, traineru bat Ondarribiak. Orio, Urdaibai eta Zierbena parean dira. Bai. Orain, era bat aldatuko da estropada, Ibo? Era bat, orain Popareko giroa. Orio golaturen bat hartu izango du, Beti dioguna, olatu berari. 3-4-5 palak gehiago jo, eta hor egon daiteke bandera eta tituloa. Aukera dagoenean. Kale hobia zekagoan. Alegia, orain arte ez, orain bai. Zierbena 5 segundora. 5-6, hori izaten da zenbaki kritikoa. Bai, eta gainera, haundi hauen artean, ikusi izan dugu, Borja Gomez Poparian asmatzen ere bai, baina egundana diferentea dira eta ea. Hala ere, Bizkaiko txapelketan oso urruti ibili zen, eta azken luze zoragarri batean, gain gainera etorri zen. Gain gainera etorri zen. Bermeoren hortxe txopara. Nivel, vamos, nivel. Pol. Ligero y atrás, nivel. ¡Ay! Pol Galdizi. Abisua. Gainentzia! Listo, olatu luzia! Segira, 5 segundo. Momenturik honen hause. Ondarribiarentzat. Gainean dator, olatuan dator Ondarribia argi. Hala ere, estropada puntu hontan, 7 minutuko lanean, oraindik denborarik onena Ondarrutarrena. Argi ba. Ondarribia baino segundu bat bi bizkorra. Bada espada ere, ez daitezela lehorreratu. Eta benetan diot, ez daitezela lehorreratu. Haizeak oraindik gora jarraitzen badu, bandera eramateko aukera baitute. Orain Orio, olatua. Lehen Ondarribiak orain Orio gainean. Zierbena ez da erori. 8 dago, baina ez da erori. Oraindikan olatu bat, bi olatutxo hartuta, sartzeko aukera izango luke. Lur Uribarren, bukatzeko esanez. Orain nik uste du, Urdaibai eta hori hemen olatuak geixeago markatuko dira. Itxas behera. Gatozen txandako lehen biziko protagonistarekin, Iñaki Arostegi, Orio, egunon berriz ere. Bai, egunon. Ez dago lasaitzerik, Ez, hemen badakigu estropadak burrukan egon nahi badezu behintzat, gehatzen ez basa behintzat estu jungo diala, eta bai, hor, lehenengo ziagoan hortxe geunden, Ondarribi abantaila atera du, baina, bueno, ontxe behindikan bostea gaude, aber, oain azkeneko metro hauetan zerbait errekuperatzeko gaigean, eta 3. luzeako haindik estropa mantentzeko gaigean. Eta argi bili, haizeak gora egin du, eta momentuz Ondarribia hortxe dabil, Ondarroaren denboratan. Bai, Ondarruk estropa bikaina egin du, eta oaingo kontutan hartzeko modukoa izangoa, ez? Baina, bueno, oaingo gure txanda zentratuko gea, aber hor mantentzeko gaigean,
eta gero ikusiko dugu, ez? Ondarroa bere lana egin du, así que gure txandakoekin nahiko burruka bakau. Espainiako txapelketa, Iñaki? Bai, mutilakin juteko asmoa deu, neska eta nuko egin diou, eta, bueno, ez dakit, ez, zenbat trenun izango gehan, ez dakit zeitxura izango urrengo azten. Ikusiko dugu, ez dago bat ere argi eta sorterik onena. Venga, eskerrik asko. Lan erditan hori hurbildu egin da. Bai, Urdaibai ere, bai. eta Urdaibai ere, eta orain Hondarribiak olatua bera. Hondarribiak du olatua, ontzi bateko rentarekin ekingo dio Ziabogari. Atzean irutraineru galduta Zierbena. Lan erditan Ondarroak 957, eta orain ere Goitik. Abantaila polita Hondarribiak, 959 Hondarribiak. Hori orain ere zer? Orain ere arazoak, orain ere bai. Hobetu irten da, noski. Zerbait badu? Bai, gora beraren bat badute. Pasa den urtean ere, bigarren balizan arazoa izan zuen, hori. Bueno. Hondarribiak 959, Urdaibaik 955, Oriok ere bai, eta Zierbenak 10-0 bat, eta begira diferentzia orain, hirugarren luzearen hasieran, 5-6 Hondarribiak Urdaibairi, hori 8, Zierbenari 13. Baina jaun Andreok, lan erdiak egin eta gero, lehen txandako garaileak, erreferentzi bikaina markatu du, eta orain bertan Hondarribi baino segundu bat bizkorrago, joango litzateke biak parean jarrita, Hondarrutaren Antiguako ama. Lan erdiak osatuta, eta Antiguako ama ez da erori. Osoa egin da gero. Eta Antiguako ama, lan erditatik aurrera ez da erori. Argi beraz Hondarrutarrak. Txanda ongi bideratua bai, Hondarribiak. Eta etxigarria hori horrentzat, bigarren biziagoetan, arazoak izan dituzte. Begira orain konparaketa. Eta eman du bere ala abisua, Amunarrize. Ondarrutarren denbora tangoaz. Bermeo boseira Orio 8. Luze honetan, estutu beharrean dira. Hondarribia etorri, oso ondo etorri da. Orain, badakigu, luze batetik bestera gauzak aldatu egiten direla. Eta laugarrengoan, ja norabide aldatzeko posibilitate gehiago, eta Zierben adibidez, 13 segunduko atzerapenarekin urruti dago. Bai. Urruti dago, ez baita aurkari bat gainditu beharrekoa. Hiru ditu, eta hirurak onak. Berme hortxe da, Bai, Bermeotarren Antxon Uriarte hemen da, pantaiari begira, eta nik uste dut, Ondarroak markatutako denbora ere kontutan izan behar dela, ez da, Antxon, eguno? Ba, jakin jo, datorrena aiziatoskuna abisten da, normal izan da. Bigarren dandatik elankora ongo dena, bentakatzu, ikuste zui Ondarra bizetuna kristolako estropaitza Ondarra izan diko mandatik, eta Ondarro gaurretik, bigarren gu ez, de momento, bigarren, hirugarren, hori zo estetxe atzitsi badun, Bermeo lau segundora gauz, Eta lehen da biziko kalea? Lehen da biziko kalea, beste esan, txarra, oinartin arak edo ziberdatik, zein gu aldanen biko, aizialtza da hori bai, biko aitzi egizo gauna. Irazteko lan gutandakuk ondo duz. Bai, handa guztide, toko dazkuna hauten biko beragaz. Gaur hemen gaude, Euskadiko txapelketa jokatzen ari da hemen, baina asteburuan Castrora begira gongo gara. Castrorako apunte dize, lauen bargazioak ere apunte gariz. Hemen dauzen lauruk apunte gariz Castrorako, beste gara testu Castrora. Bihar amaitzen da apea? Bai, gu apunte gariz, hemen hiru lagunko hirurak sartzin diz Espainiareko. Bai, haue Ondarru ez da apunteta, osesko horrek ezin zuen. Asko kuko indiote? Bai, danak, hemen lagotan dago danak egin duguko, guke haumeko laurek edanatu ez. Orain, hiru tokaten detiez, hiru alako duz bakarretaz. Bai, laugurrena bai bitengo da bien. Seguramente haumeko laure zungo daiz Espainiara. Seguramente, señor Estau. Ikusiko dugu, zer gertatzen den. Sorterik onena? Bale, eskeri zautz. Hondarribia aurretik da, Urdaibai eusten, Orio irutraineruko atzerapenarekin eta Zierbena 14ko atzerapenarekin. Kontuak hartu, atera kontuak ikusentzuleok. Orain, Hondarribia, Ondarroa baino 3 segundu bizkorrago, gero Urdaibai, jarraian Orio, eta San Pedro Zierbena baino segundu bat bizkorrago baita. Bermeo, 9 segundu ere ibili da. Bermeo sartu egin da leia, orain 3. Maniobra garrantzitsua izango da, beste 300 metro, 3 lau, eta ikusi egin beharko da gero azken luzea.
Bukaera arte zera bakiko hau, Eta popareko, lekeition popareko, luze oso bat falta. Eta hori asko da. Asko. Horio, 9 segundura. Bueno, ziaboga falta. Beste estropadaren mu batean esango genuke oso urruti, baina hemen ez. Hemen ez. Hori horentzat orain arazoa ziabogan. Moldatzen badira, noski. Eta Ondarroa 3 segundora oraindik, 3-4 segundora. Ondarroa Urdaibairen denborata. Hau une hona Urdaibairentzat da. Orain nahiko lukete segi. Ziabogan, Hondarribiak Urdaibairi 6, bigarren Ziabogan. Orain 3. Orain nire galdera da. Hondarribiako entrenatzaile patroi izan da, zer egin? Bigarren luzean etorri diren bezala etorrita, 4. laugarrengora. Zer egin? Gutxienez luze erdia, handik. Gero, zirte oza. Baina hori norberak. Kaleari oso helduzaleak dira. Ea. Zartu agindu du. Ziaboak. 15 eta 29 egindu Ondarroak, 15 eta 25 Hondarribia. Hor da Bermeo 3. Ea Horio orain. Ea Horio nola moldatzen. Ez du arraun txikirik hartu aldape. Espaldeak hori gabe Horio. Hori da. Hor joantzaio. Alaren nahikoa Ziaboga, totorea eman du alare. Esango nuke aurrekoa baino hobeagoa. Ziaboga, Bueno, egin dute Ziaboga, azkenengoa eta Hondarribiak Urdaiberi orain 4 luze honen hasieran. Horio 12 da, Zierbena 13. Eta konparaketan, orain Hondarribiak Urdaiberi 4 eta Ondarroari 6. Hauxe da, osotasunean momenturik onena Ama Guadalupekoarentzat. Eta lehen ere, bigarren luzean orain iriki dio tartea Hondarribiak Urdaibairi eta luzearen bigarren erdian Urdaibai errekuperatu. 5 segundu. Hor dago errenta. Ja esan die, Ondarroari, hemen dagoela bandera. Orain Hondarribiaren zatune ona, Lehen ere hauxe izan da, lehen biziko erdian. Egira, Aranberri. Atzean geratu dira, 14 segundutara hori jotarrak. Erabat dena hartu beharko lukete orain, lehiara hurbiltzeko. Zierbenak ere bai. Baina tarte handia da. 15. Tarte ikaragarria da. Olatuan orain. Hondarribia, orain Zulora. Bermeo egungo txapelduna, Euskadi mailan, Bizkaiko txapelduna aurten baita ere Gipuzkoako txapeldun Hondarribia, eta iaz gogoratu, Bermeo garaipena lortu zuela Hondarribiren aurretik, segundu bat eta 60.000 errenta txikiarekin. Begira gora doa, Zazpi. Kaleari eutxiz, Orain, begira olatua, orain Urdaibaik olatua, Horio eta Zierbena parean atzetik. Biak, Zierbena eta Horio eta Zierbena, San Pedroren denbora gaio, 3 gehiago, 3 segundu gehiago, San Pedro baino. Hau ere, ez da baskotan ikusten lekeitio, azken luzean bakoitza bere kaletik. Olimpiarrenako estropada dirudi, bai. Albaniar pistan. Hori da. 5 Urdaibai. Eta orain uste dut, Urdaibai kolatu argiago aukiko duela. Bigarren luzearen amaieran ere, hau ikusi dugu. Bai. Baina olatuak behar. Olatuari jotzeko olatuak etorri behar. Aldia behar dute. Eta bere kaletik jarraitzen du Hondarribia. Handik etorriko da orain. 4 segundura hurbildu da orain. Bermeo. Eta Zierbenak aurre hartu dio une batez hori. Hau ez da bukatu, Hau ez da bukatu. Hala ere, gauzak horrela, momentu honetan, brontzea Ondarrutarrentzat izango litzateke, Euskadiko txapelketa. Hemen, Bermeotarra. Badakite estutu beharrean direla. Dena. Burua eskatzen du orain. Eta Baborrei lana. 100 metro Jaun Andreok. Eta 5 segunduko altxorra Hondarribiak Urdaibai eta Ondarroaren aurretik. Ondarroak aurreko txanda irabazi du, lan ona eginda. Orain haizeak indar gehiago hartu du eta ea ba.
eusten dio Hondarribiak, Bai, bere laugarren kale hortatik eutxe egiten dio. Orain Olatua, Urdaibaik hartu du. Eta orain berriz Hondarribiak. Argi, argi bukaera arte. Lau segundutxo. Orain Olatu garbixeago izan dezake Urdaibai. Itxasberan gaude. 4 segundo eta 200 metro. Irura, trainerua. Olatua. Dena eskatze. Segi, Urdaibai Olatuan. Urdaibai, estutu eta estutu. Eta Hondarribia bere kaleari eusten hortxe. Handik sartuko da. Orain Urdaibai zuloan. Eta Hondarribia Olatuan. 3 segundu. Jarraitzen du. Konparaketan Ondarroa 6 segundura. Garaipena hemen dago. Hondarribi txapeldun. Hondarribi txapeldun. Bai Hondarribia. Urdaibai Bermeo. Bai. Azkenean 3 segundu terdi pasatxo. Ea orain 3. posturako horrezko txandan Orio eta Zierbena Olatuan. Erne Orio. Zierbena eta 4. Orio. Hala ere, Jaun Andreok brontzea Hondarrutarrentza. Hondarribia txapeldun. 5. garaipena historian hemen Hondarribiarrentzat eta begira zeposa. 20.06 84. Hondarribiak irabazi du Euskadiko txapelketa, Gipuzkoako txapelketa eta Euskadiko txapelketa Hondarribiarrentzat eta hortxe da Frantxis González Etxeberri. Hemen irri fartxu posi dago, jakina nola ez da egongo posik. Frantxis González Etxeberri, Hondarribia egunon eta zoriona. Egunon, eskerrik asko. Zein nolako estropada? Bikaina, berriz ere oso ondo moldatu gara hemengo itsasoan, hasieratik, hor egon gara burrukan. Abantaila txikiak izan dira, baina azkenean lortu dugu mantentzea. 4. kalea eta aitzakiarik ez, edo nola ere, toki guztietan eta kale guztietatik arraun egin behar delako. Lehenago, Orbañanosek esan digu, onenak irabaziko duela. Eta begira. Bueno, berak esan badu ala izango da, ez? Gu badakigu onenen artean gaudela, hor erakusten ari gara denboraldi guzian zehar eta hor jarraitzeko itxaropenakin gaude. Gipuzkoakoa, Euskadikoa. Eta asteburuan Castron, Espainiakoa. Bueno, horixe da, urrengo helburua horixe izango da, ara joango gera, itxaropentsu ere, eta ea lan ona burutzen dugun eta tituloa ere lortzen dugun. Seguru asko, gaurko garaipenak auspotuta eramango ditu Mutila Castroraino, ez da? Bai, noski, gauza moralantzako oso ona dira, eta bueno, beraie konfiantza osoz daude, badakite lan ondoin eskero hor aurrean daudela, eta ea hala den. Gozatu, bano auretara. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuri. Pozik, Frantxis González Etxabarri, demoraldia egiten ari da Hondarribia, eta... Bai. Eta gainera, ematen du, noski, entrenatzaileak guztiekin jokatzen du, talde badu, baina egun berezietarako gauza garbi dituela baita ere Orbañanose. Larun batean nire bandera lortu zuen kuadrilla bera errepikatu du, eta nik nabarmendu konuke, 2006an, 4. kaletik, hauxe eginez, kalea mantendu azken luzean, irabazi zuen, Hondarribiak, orduan, giro leunarekin, eta lehen ere esan dugu, azken luzeetan, Orbañanos eta Amunarriz, kalea mantendu zaleak direla, oso zaleak gainera, eta gaur ere, horixe egin du, eta ondo atera zen. Eta ez da kasualitate hori. Ez da kasualitatea, hori ondo aztertua dago, 2. luzeak ere erakutsi egiten dizu, gero 4. gorako ondorio batzuk ateratzeko, eta gero errentarekin etorri dira. Askotan, aukariaren bila joaten zara diferentzia txikia denean edo, baina 2 ontzi eta 6 segundu eder ondo kudeatu ditu. Oso ongi, eta gainera, jakin da hemen Lekeition poparean Urdaibai bezalako talde bat hortxe duzula, pista-pistan duzula, ez da erreza izaten, patxadari eustea, eta erraunketa espresakatzea eta bat, eta alde horretatik, gaur Hondarribiak maixuki. Urdaibaik ere, estropada ona, pentsa, 3 segundu terdi, behar bada, lehenbiziko estropada erdian, hortxe joan zaio edo hor galdu dute, gehiago, Zierbenak ere bai, aurreneko luzean geratu datzera, eta Oriok, arraun txikiarekin izan dituen arazoak eta gero, nik uste dut, 2. ziagoatik aurrera, dagoeneko aukerarik abekatu dela, eta horrek moralki kolpe gogorra suposatu duela Salsamendiren kuadrilarentzat. Beto luze, Ondarroa azkarrena lehenengo luzea. Eta 2. San Pedro, gero Hondarribi.
bigarren luzean Poparian, azkarrena Hondarribia, pare-parean Hurbil Ondarroa, gero Orio eta Urdaibai. Brankaz, hirugarren luzean, Urdaibai, Indarra, baina bigarren Hondarribia. Hor sufritu dute ondarrutarrek. Hor joan da ondarrutarren itxaropena, luze horretan 8 segundu galdu dituzte. Eta gero, azken luzean bizkorrena berriro Poparian, Hondarribia. Gutxi, atera dio, segundu erdi bat Urdaibeiri. Baina, tendentzia hori hor dago, ez? Hori da, eta batez ere, itzulerako bi luzeetan Hondarribia, joera horrekin, diferentziak gehiagik gabe, baina ziabogatik atera, eta hor, biunetan, bigarren luzean, 3-4 segundo, eta azkenekoan, beste 3-4, nik uste dut hor, gakoetako bat hori izan dela, Bali izan buelta hartu, eta segituan martxe egitori. Hemen Hondarribiarrak, hemen txapeldunak Jaun Andreo! Gipuzkoako txapeldun, eta Euskadiko txapeldun hemen orain Lekeitioko uretan, Hondarribia. Burua hotz, estropada mantendu, askotan erreferentziak eta jasotzen dituzunean, lan erdiak egin arte eta kontuz, aurreko txandakoen denbora hobeagoa dela. Bai, baina asko falta da, segi egin behar da. Hor eskarmentu handia dago. Esperientzia, eskarmentua, ofizioa. Hori da. Eta gero, eskarmentuko arraunlariak eta gazteak ongi uztartuta eta zorionak, estropada zoragarri egin du eta. 20-06-84 Hondarribiaren denbora. Marka, 19-15 Hondarribiarena da baita ere, 2016an. Baina marka lortzeko baldintza denak izan behar dira ona. Joan zen urtean, Bermeok, Hondarribiri, segundu bat eta 60 zentesima, diferentzia txikia. Aurten, 3 segundu eta 30. Traineru bateko diferentziaz nagusitu dira Hondarribiarrak eta badoaz Ikurrinaren bila. Eta Mixerarek endu beharko dute, arraunlariek. Bai, txapela jazteko. Hori da. Hauek zaleak dira gainera, bere garaipenetan, txapela berdea jantzi eta... elegantearekin. Eta nolako harrera berria. Gaur ere izango dute, festa galanta, arratsaldea. Hor, barruko kamararekin, estriborrankiko ikusten duen, sagartzazu, badirudi, 40 urte daramatzala hor, arraunean. Hortxe jarri, arpegia mugitu ere etzaio egiten, zeinen modu naturalean egin zuten aldaketa hori. Garai batean gogoran dut, Xamu kanpandegi. Xamu historikoa. Biltzen zen hor, estriborrankean, osertzek bere ziklo egin zuen, natural, sagartzazu zartu, uste dute horranketik hause duela. Bai, eta beste bandan, Castrillon izan da, azken nolabait jabea, hor osertzen azken tostakidea eta bar. Aritz Gallego aurretik, Mikel? Aritz Gallego, eta gero errelegoa. Hori da. Horra Joseba. Joseba Munarri! Ikurrina dotorearekin. Bingen Zupiria jaunaren eskutik, Foru Aldundiko arduradunak Lorea Bilbao eta hor dira, Federazioko presidentea Ramon Alkain jauna, eta Hondarribiarrentzat Ikurrina. Eta orain ontzira. Bosgarrena ez da, Mikel? Asko balio du Hondarribiarrentzat, bai. Bosgarrena, San Pedro, goi-goian zazpirekin, hori Josei, Bermeo, Bost, eta gero dago Kaiku ditu, 4 ofizialki federazioa sortu eta gero, eta 3 sustraiak erakundeak, orain ikan demokrazia atari hortan, antolatutako txapelketan, beste 3. Hori da. Baina, palmares ofizialean, Euskal Federazioaren palmares ofizialean, 4. Hondarribiak 2004, 2005 eta 2006an, orduan txeiru, segidan 2011an ere bai, eta bosgarren hause. Zorionak, gora raunak, zorionak Hondarribia, garaipen handia gaur hemen lortu dutena, eta honek asko balio du. Ligan ematen du, 9 puntuko abantaila hori garrantzitsua dela, Bermeotarrek dutena, Urdaibei duena, 8 jardunalditan nagusitu dira ligan, Hondarribia 2tan, Orio behin, 9 puntu daude, oraindik estropada asko falta dira, baina badaezpadan urteko balantzeari begira, 2 bandera horietaz aparte baldin baduzu Gipuzkoako txapelketa eta Euskadiko txapelketa,
Denboraldia ez dira konformatuko baino egina. Ona izango da. Bai. Horrekin, ona. Denboraldia ona. Bi garaipen da, oraindik abuztua falta da, abuztu osoa eta iraila. Begira, zenbat gauza garrantzitsu, zenbat bandera garrantzitsu. Beraz, ari dira bai, altxorra egiten. Hemen estropada honek eman dizkigun irudirik honen txuenak. Aste honetan Josebak esan du ligan askotan, arerioek zer egiten duten, ez dutela jakiten entrenatzaileek, baina gaur bezalako egunetan guztiak ateratzen direla, daukaten onenarekin ezer golde gabe eta helburu badela, urteko helburu badela, eta horrela irabazteak, Hondarribiarentzat dute beste puntu bat baduela. Bai, eta bide batez, aurkariari, ligako aurkariari, Bermeo Urdaibairi, esaten diozu haizu, ni hemenago, kontuz, asmatzen ez baduzu, erne, gu eizerako edo arrantzarako pronto gaudela, Arrantza leona dira hauek, horretu ditugu, Estainatxoarekin. Hau zuzenean. Halaxe da. Zaragandara ere ontzira, bizkor joan zaigu, ea txapeldunekin hitz pare bat egiteko moduan diren, gure lankideak, ontzitxo txikitik handira pasa, eta hemen Hondarribiak garaipena non eta hain maitea duten estropada eremu honetan Lekeition gainera osertza aldai dute, nolabait behar izan ezkero, embajadorea edo esango dugu, ez da? Informatzaile edo, ez? Aholkulari baita ere, konfiantza asko gizona, hemen. Hori da. Zer moduz daude gauzako, zer gertatzen da estropada eremuaren bueltan hau beste eta hori da. Beste anaia arraunean, Manes Aldai, 3. tostan, Xabi Etxebeste, 4. begira, 4. tostan, Etxebeste eta Pertiz, Inigo Pertizeke, uste dut, ez dakizen bat urte, azkeneko urtea, hua bestea, 2. tostan, hainbeste urte, ibilia mazta tostan, 5. eta aurten, Gari Uranga, hortxe ibili zen, azkeneko denboralditan, 4. tostan, gaur-gaurkoz, Zarauzko entrenatzailea duguna, eta badirudi, Inigo Bertiz, hortxe egonkortua dela. Bertiz, gainera oso esperientzia hondiko mutila, entrenatzailearen konfiantza askoa, hortxe beti laguntzaile, erne, ontzian prestaketa bat egin behar dela, hortxe ardura horrekin, eta... Arraunlari zena hondikoa, eta hor garei batean, Asier Furta esate genuen, entrenatzailearen nolabaiteko barruan arraunketa gustuakoa jartzen zuena, hor gerri-gerrian, pentsa. Erdiko tostan, Etxebeste eta Bertiz bat edukita horrek entrenatzaileari ere, ze patxara ez dut izango, ze lasaitasuna edo ematen dion, ze konfidantza ematen dion. Halaxe da. Estropada ederrak ikusi ditugu, emakumen lehian, gaur San Juanek 8 segunduko errenta, hori, eta errenta aipagarria izan da hori, eta orain gizonezkoen estropadan, Hondarribiak aurre hartu dio Bermeo Urdaibairi, Lekeition, eta estropada eder hau ikusi eta gero, esan behar dizuegu, sari banaketa ere, hemen ikusgarria, albistegian eskainiko dizkizuegu gero, irudiak, eguerdian da gauean, plazan, dominak banatu, eta oso momentu ederra hori. Oso polita izaten da. Gauza batzuk oraindik zorionez, ezin dira, diruarekin erosi. Hori mantendu egin behar da, eta hemen Euskadiko txapelketa berriro ere gainera, itsasoan eman da bandera, baina lehorrean ere, ematen da, 3 garaileak podiunera egotzen dira, hor plazan dagoen kiosko horretara, eta alde horretatik, oso zeremonia, oso ekitaldi, polita izaten da, gustagarria. Eta Lekeitiore garaile gaur, gure helikoterotik hartutako irudi hauekin, nolabait turismoa indartzeko eta bideo eder bat, eta prestatzeko moduan dira, zoragarriak arraitzetik. Ze ondartza, Zoragarria da. Ez dakit Zaragandara Laizter protagonistak elkarrizketatzeko moduan izango den, barne lineatik baietz esaten didate, prestatzen ari direla, eta, distantziak ere handixiagoak emendik, portutik irten eta bilakoa. Itxas bera ere bai, hori ere kontuan hartu behar, maniobrak egiteko katamaran entzat eta, ez da, berdina izaten. Ezkeneko aurten gainera ondarrasko ekarri du, itxasoak. Eta gaur ere, Mikel, beti ez dugu asmatuko noski, baina haizeak marea aldaketarekin. Eta hori aurten, askotan nahiko zehaztasunarekin ari zaigu gertatzen. Eta gero, kirol arloari begiratzen badiogu, lehenengo 6 traineruak
19 segundutan sartu dira, eta berriz ere garaileak bigarrenari 5-etik bera, 3 eta 70. Bueno, hor daudela, Eta gero, esan dugu, ondarrutarrak, lehengo astean, ze estropada, ze gertatu da, begira gaur, nola agertu diren. Eta, denboraldia aldatu da, izea ekarri du, denbora aldatu da, eguraldia barkatu, baina beti esaten duguna. Hemen, zerrendan, aurrena jarri behar dena da, arraun egitea, eta treniruari errendumendurik onen ateratzen. Aurrena zara. Daukat hemen alboan, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hasi eta bukatu arte estropadaren buruan jarri zareten, naiz eta ez dan erraza izan, Bai, jakin dugun dena gaur etorriko ginela txapelketa hori irabaztea, ez? Eta gauzak ondo iman nugula. Guk oso ondo indegu hasieratik, nabaritzen dago ontzila azkar duala, eta bai kanpoa eta bai barroa gair azkar bilia. Laugarren kaletik joan zarete, ez dakit ze pentsatu duzuen kale hori tokatu zaizuela jakin duzuenean? Bueno, jakin egun igual ez zela esango ez ona, ez? Pero bueno, jakin dugu edozen kaletik joan bargaela, ikasi kale txarratik ere bai gauzak ondo egiten, gaur oso indegu gauzak eta bira, azkenan txapelketa itxea. Zein uste duzu izan dela gaur gakoa hemen garaipena lortzeko? Guretako buruaz galtzea. Horko kaletik jakin egun igual kanpoak agaldu egingo nukela, baina bueno, ez dugu inoiz burua galdu, gure arraunketan segite dugu eta azkenen bueltan oso ondo torgea. Eskaintzarik? Eskaintza denei, Hondarribia herriari eta bai familiari. Gipuzkoakoa, Euskadikoa eta astebukaeran Kastron zer eskainiko digu Hondarribiak? Hondarribia saiatuko da alden eta azkarren ibiltzea, burruka egitea, estropa guztia bezala eta gure maila ona ematea. Hau 5garrena da, Euskadiko txapelketa irabazten dozuena, esan diazu eskaintza, bai, saletzat eta familiarentzat. Zer esango zenieke mutilei? Handia dira, oso kuadrilla bai omen daudela eta bai kanpun daudela. Kriston ekipoak agu, aldagela oso ona da guria eta bera, posik horretikan. Zorionak, osatu, Joseba, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Joseba Amunarriz, Hondarribiarren patroi, veterano eta bikaina Hondarribiarrek kuadrilla orekatua dute, eta horrek berriz ere indartu egingo du klubaren nortasuna, klubaren egitura eta etorkizuna, Ibon. Hori da, lehenaz gaina, begira horre mutilka eztea ikusten ari gara, bigarren tostan bikendi altza eta egiazu. Lehen esan duguna zagartazuri buruz. Naturalki ari da Hondarribia, aldaketak egiten, nik Hondarribiaren inguruan meritua horrexi ematen diot. Alegia, erreleboa egitea, kirol errendimendua jetxi gabe. Hori iruditzen zait, benetan, ez dakizien den izan, miresgarria edo deigarria edo azpimarratzeko modukoa. Eta horretan, Amunarriz... Bai, barkatu, arrobiko mutil gehiagorekin. Hori da. Joan dira, bi eta fitxaketa ez da egin kanpoan. Baizik eta bigarren ontzitik, poliki gora datorren jendea, erantzunkizuna eman, eta hor dago. Hori da, aurten, Meltxor Amunarriz eta Gorka Egiazu. Gaur, ez dira kuadrilan izan, baina pixkanaka sartzen ari diren mutilak, eta horretan, Orbanianosek bai, eta patroia ikusi dugu, patroia kuadrilari zer ematen dion, mutil horientzat. Ikusi, Joseba Amunarriz, Hondarribiak irabazitako 5 titulutan, barruan izan da. Datorren jende horri, arrobitik datorren horri, gazteak zirela, Amunarriz ikusten zuten. Orain etorri, eta trenerura sartu, haren figura ikustea eta bar, handago, eta, bueno, Joseba Amunarrizen inguruan, esango nuke, hau ere historia egiten ari dela. Hondarribiako treneruaren mendetako historian, ondo goran ari dela geratzen. Oso ondo, jaun Andreok, zoriona San Juan Darrei, emakumeak dotore aritu dira hemen, hauek ere mutilei ematen dioten, auspoa eta ustaileko lanak ez dituzten nahi bezala bukatu haiek eta abuztuari begira. Eta mutiletan, Hondarribiarrek eta Bermeotarrek, estropada latza, Bizkaiko txapelduna Bermeotarrek, orain Euskadiko txapeldun orde, eta joan zen urtean txapeldun orde izandakoa, Hondarribia orain Euskadiko txapeldun, Gipuzkoako txapelketa aurrez irabazi eta gero. Ederra izan da gaurkoa, espero dugu baita ere urrengo estropadak ederrak izatea. Espainiako txapelketa ez dugu zuzenean eskainiko, arratsaldean izango da larumat eta igandez, baina gaur egun eta Teleberri albistegietan izango duzue horren berri, eta urrengo hitzordua Euskolabel eta Euskotren Ligekin Ondarroan izango da,
eta hor beste olatu eder badator. Ondarrun hasi, gero Hondarribia, Zarausko ikurrina, gero Galiziara azken buelta, Donostiako bandera, Liga amaiera, playoffak emakume eta gizonentzat Ibon, ederra dator. Esan behar nuen, hasi besterik ez da egin. Uztain egin dugu, eta begira, zenbat gauza, eta datozenai. Gauza oso tentagarriak, urrengo asteburua, zera ligan, orain Espainiko txapelketa, Ondarru eta Hondarribia. Begira nola den bi treneru horiek, ze punturekin joango den bi herri horietara. Ederki, Sara, aurrera zure agurrarekin. Txapelketa handia ikusi dugu gaur hemen, Lekeitioko uretan, bai nesketan, bai mutiletan, eta uretatik protagonisten hitzak ekarri ditugu beti bezala, ordezkarien armaiatik falta izan zaigu Zierbenako ordezkaria, ez dakigu nondik jarraitu duen estropada, baina seguru gaude hor jendartean egon dela. Hondarribitarren postasunarekin geldituko naiz gaurko egun honetan, 5. lortu dute Euskadiko txapelketa irabaztea eta seguru asko auspotuta iritsiko dira astebukaeran Castron jokatuko den Espainiako txapelketara. Ez dakigu ze formatutan jokatuko den Espainiako txapelketa hori, ikusiko dugu, baina edonolare ETB-en jarraitzeko aukera izango duzue, naiz eta zuzenean ez den izango. Edonolare, gaur egun eta Teleberri albistegietan horren inguruan behar bezala informazioa eskainiko dugu beti bezala. Eta guraldetik horixe, uretatik, Hondarribitarren postasunarekin gelditzen naiz gaurko honetan, Mikel. Eskerrik asko, Sara. Bagoaz jarraian gaur egun albistegia, Ibon Gaztañazpi, indarrak hartu. Bai, jauna. Eta abuztuko txampa hartuko dugu, ezta? Dena beharko dugu. Mila esker, ondo bizi eta gora traineru estropadak!